Hemen Etxaurin eta lehendabizikoan ariko diren lau pilotariak azkenengo beroketarik edak egiten ari dira, gorriz jardungo dute Ainhoa Ruiza Infante Otxandiarrak eta Maite Mujika Eulatearrak eta aurkari Andrea Aldaregia Latasarra eta Leire Galeano Antzu Olarra izango dituzte eta bigarrenean berriz Iturriagak eta Zabalak jokatuko dute Magi Barrokalen eta Leire Oskozen aurka. Hauxe gaurko jaialdia, finala ere gartu dugu, gaur zortzi izango da Donostiako Trinidete plazan eta bertan izateko bitxartelak gaur banatuko dira, udarako langintza plazetan izan hori da eta gaurkoan Etxauriko plazako pilotalekura ea zein bibikote moldatzen eta egokitzen diren ondoen. Iritzi emaile gaurkoan Oiana Orbegozo izango dugu. Egunon Oiana, plazako pilotalekuan. Ezkerra horma hoi ez daukela frontuxa bakarri aukelare ondik bereziko ditu. Eta, bueno, aldan ondona moldo berrizite dugu. Hala da, Frantzian izaten diren pilotalekuen tankerakoa da hau. Ezker paretarik gabea. Eta beraz, pareta bakarrarekin, frontisarekin jarriko dira. Hemen kantxa guztia da bale, Zabaleko arrasto biak eta goiko txapa eta pilotalekuaren mugetatik Aragoko zeru ertz ura guztia izan ezik. Hemen gainera arituak ez diren pilotariak kontu handiagoarekin ari beharko dute, okerrezpan naiz Leire Galeano halako pilotalekuetan ari gabea da orain artean eta beraz berarentzat ere plaza berezia eta are gehiago, eta guztientzat izango da, final erdi batean aritu behar duenean pilotariak, ala? Bai, hori da. Aurreneko aldiz hemen jokatzen danean, kostatzen zaigu pixka jartzea ez, pelota geldituti asko, geho aurreko horma hortan bere koskak baitu, eta, bueno, haitetu alako ginazio batzuk obera o ezker eskubi atatzen da batzuten betzi ez da berdin atatzen. Baina, bueno, pixkat tanto batzutan pixkat prontoira jarri eta egokitzea jun, eta gero, bueno, a ber, hobetzen honenak. Arraiak edo marrak ere baditu lurrak eta beraz hortik pilotaren irregulartasunak, batzuetan pilota aterako den norantzari etzaiolako erraz antzemango, baina hori azkenean plazako pilotalekuen ezaugarri bat besterik ez da, eta horiek guztietara moldatu beharko dute alduten enean, eta posibla baldin badute ongi pilotariek. Gaurkoan hemen final baterako txartel bi izango direlako jokoan, lehendabizikoa partida honetatik aterako da, eta bigarrena partida bukatuta ikusiko dugun bigarren final erditik, gorriz, lehen partida honetan esan bezala Ainhoa Ruiza Infante Otxandiarra 23 urtekoa eta 50 urteko Maite Ruiz de Larramendi Mujika Eulatearra, eta urtinez aurkari, 30 urteko Andrea Aldaregia Latasarra eta 17 urteko Leire Galeano Antzu Olarra oraintxe erakutsi dizkie lau pilotariei partidan zehar jokorako izango dituzten pilotak Nafarroako Pilota Federazioko Unai San Martin epaileak eta badoaz Andrea eta Maite ezkerrean jarrita eta Unai San Martin epailea erdian delarik lau pilotariak kantxaren erdialdera pilotazaleen aurreko aurkezpena egitera eta gaur epaile batez ezik bi ere izango dira epaile nagusi federazioaren ordezkari gisa etorri den San Martin jauna, baina berari laguntzen ados pilotaren izenean Jose Aldaregiak ere epaile lanetan jardun beharko du gaurkoan. Txapa gora jaurti du federazioko epaileak, epaile nagusiak eta kolore gorria agertu duenez, Andrea eta Leire izango dira errestoan eta beraz partidari hasiera Ainhoa Ruiz Infanteren sakeak emango dio eta izten kontuan hartuta are gehiago, akaso, gaurkoan Ainhoak. Bueno, bai, azkenen iskinetako arrastoik ondo bilatu ezkeo igual hilezake, baina, bueno, nik uste beste
beste frontoitatik alderatuta min gutxixio inleikela eta gutxio ateara egitea, eta bueno, alde hortatik nik uste alde handigu izitela beste frontoitan. Eta hemen esperientziagatik diogu, aurreko 2 urteetan hemen lehiak eta honi zegozkion partidak ikusi ditugunetan gertatutakoaren arabera, partidak asko luzalitezke, eta hemen bukaerar arte borrokatu beharko dute 4 pilotariek zinez, irabazi nahi baldin bada. Hor ezkerrez zabaldu du Ainhoa Ruiz de Infante pilota, baina behar baino gehiago kanpora joan zaio, eta beraz leta biziko tantoa Andreak eta Leirek lortu dute. Ezkerraldera, ugandik gertuen dagoen gunera alegia, eskumaldean barrena zabaletik zabalera luze jokatu du Ainhoak, Leirek jaso, berriz ere zabalaldeko marraren batean pilotak jo dezan alegina eginez Ainhoa, oraingoan Andreak ireki du, kantxaren erditik Maitek zabalaldera, barruan da pilota, eskuinez dio behar izan du azkenerako Leire Galeanok, eta berriz ere jokaldi egiten ausartu da, jokaldi egitera joan da Ainhoa, baina hau ere txapazpira joan zaio, dejada egin nahi izan du betzen aukera txarra, baina zentimetro batzuk gorago behar zuen jokaldi horrek. Dejada garbi zabaleako zen, ona bat emazan oso ona zen, baina bueno, hor pixkat behagin nuke inogatik motxa margelditu dut zeion, baira jontzaio. 2 eta huts Aldaregia eta Galeano aurretik hautsi izan da, Andreak atera duen bigarren sakea. Andreak partidu honetan atera duen bigarren sakea. Ezkerraldean barrena jokaldia Maitek, eskuinaldera gero zabaldu Andreak, Leirek ezkerrez atzera, eta eskuinalderaino mugiarazi aurkaria, jokaldia Maitek, Andreak bere burua lurrea bota eta jaso, zabalean Maitek baina baita kanpoan ere, hor ez ditu behar bezala neurtu pilotalekuaren ezkerraldeko arrastoak, eta lehen Ainhoari pasa zaion bezala, laburrago jokatutako hau ere, bide beretik joan da kanpora jo. Bai, hortxe, pelota moitzen ondo ikuste du Maite ez, aurrenaz eskubialde hortan moitu dut, eta ezkerrian aukera ona ikusi dut txokon usteko, bueno, txokoan, ezkerralde hortan usteko, eta normalien hor txokoen oso ondo ustegu, baina ezkerpaetan falta hoxe, txosta hori eiteko eta kanpo juntzaio. Hemen ezkerralde, erdialde, eskuinalde bezalako kontzeptuekin jarriko gara, ezkerparetarik ez izateak horixe baitu, ez txokorik, ez txostik egiteko gunerik, eta beraz pareta bakarra, eta lurra zabal eta handia. Eta beraz, zaugarri horietara, ohitu ere egin behar izaten da, partida hasi besterik ez da egin. Baina partidan zehar izango dute horretarako aukera. Partida honetako 4. tantoa dago jokoan. Maite sartuko da eskuinez. Kontrakantxatik, luze, sotamanoz. Jaso Andreak eta berriz ere ezkerraldean jokaldia egitearekin tematu da Maite, eta hau ere aurrekoa joan zaion legez, kanpora joan zaio. Bai, ikuste, Gorrilek hor erabat eraso nahi diela eta Urdinek defensa lanetan, baino plaza hauetan hoxe auke ez, batzutan defensa handia eukitziek asko emateula, ze geho olako utxoite txiki batekin ja, behantzako izi eta tanto eta orduan. Ikustea dominatzen nahi dela Gorrilek beak tantuen ziar, baino gero Gorrilek bukatzeakon 4 utxoite izan dituela. Eta defentsa aitatu duzula, baliatuko dut esateko, Leire Galeano oso atzelari segurua dela, eta bide beretik eutxi hoi diela partidei Maite Ruiz de Larramendi Mujikak ere, eta beraz atzelarien artean defentsa sendoa duten 2 pilotari ditugu atzeko kuadroetan elkarren kontra, eta aurrean tantoak amaitzen abiak diren aurrelari bi, Ainhoa eta Andrea Alegia, eta beraz kaso partida hauetan, plazako partidetan defentsa sendoa erakustea izaten da, jokaldiak egitera joatea baino garrantzitsuagoa, garrantzitsu eta txiki batean, zirte dozarte egin beharreko garaietan, tantoa defentsan ari denarentzat izan daiteke eta. 5. tantoa jokoan, kantxaren erdialdeko zuloa zegoen libre, ezkerraldera abiatuak baitziren
Andrea eta Leire, pilota bertara bota eta bien tarterako hartan, inor ez zegoela ondo ikusi duenez, lehen da bizikoa lortu du Maitek, bikote gorriarentzat eta 1 eta 4, behar zuten tantoa. Bai, pixkat behintzat ikusteana ez, behak erasun nahi diela eta tanto hoxe behintzat hartu eta aurre egiteko, eta bueno, hoxe, esan deuna, dominatzen nahi die, baina hoxe, pixkat berdillo tanto batzuk baita hor bukaerako, azkenien tanto azkar jutei hemen hola galtzen hasitakoen da urdinek utxeitek bat ez dia iten nahi, hauek behana beti emate begaina urdinek oso defensa hona eta bueno, eta oraingoan zabalean egin du jokaldia Ainoak, bote laburrago egin dio pilotak Andreari, baina hori ere esan beharko dugu plazetako pilotaleguen ezaugarria dela, batzuetan botea ez da zuk nahi bezalakoa izaten, laburrago egin dio, iritsi egin da Andrea, baina txapara joan zaio eta beraz bi tanto pilatu dituzte elkarren segidan Ainoak eta Maitek, eta boteetarako distantzia eta tartea ere neurtzea garrantzitsua izaten da, batzuetan ustekabean harrapa zaitzakeelako, plazak. Bai, motz gelditzea askotan ez, jarrita zaduelako ustezunen motz gelditzea eta hor kostaitea batzutan, baina bueno, hoxe ditu berezitasunak plazak. Beste tanto bat jokoan, eskuinaldean da pilota, luze Leirek kantxaren erdialdera oraingoan, erdialdetik ezkerrek aldatu du norabidea, Maitek kantxaren erdian utzi du pilota Ainoak, eskuinaldera gero Maitek, gainera zetorkion Andreari baina jaso, Ainoak oraingoan ezkerraldera ireki, beste aldera Andreak oraingoan luze, baina eskuinaldean barna, ezkerraldera jokaldia, Andreak bolea orain eskuinaldean, ezkerraldera berriz, ona izan daiteke, eta Leireri iristeko denborarik ez dio eman bizi zijoan pilota, eta pilotaren ingurura hurbildu denerako kokatzerik ere ez du izan Antzu Olarrak, 3 eta 4 eta pixkanaka badatoz markagailuan aurrera, eta urdinek duten tanto kopurura gerturatzen, Ainoa eta Maite. Bai, horra ez, azkenin aurrien bizi-bizia die, nik uste baitea idala hor pelota asko moitzen ezker eskubi bilatzen zabaleko arrastoik, eta asko haidi biltzen ez, defentsan Andrea arata ona, ia geho partidu aurrean ziar aurra dijula, bueno, horrek eukilezak karga bizkat. Eta behar bada, arrenasa luzeagoko pilotaria izateak ere, izan lezake zer esana, partida luzatzen baldin bada, Ausko ere ez delako hasieran bezain fresko egongo. Bai, hoi da. Beti ere iteu eta frontoi hauetan gaina asko bertze ez, gorputze hain sekua denen, da, bueno, baina bera juntzea Andreai, launa ja, hemendik aurrera nola ere itien. Kantxaren erdialdean utzi nahi izan du pilota, Andreak aurreko tantoan, baina txapa hotxa entzun dugunez, tantoa Ruiz de Infante, Ruiz de Larramendi Mujika bikoteak lortu du, eta batza bestearen ondotik 4 pilatu dituzte, eta partida ekartzea lortu. Launako berdinketa utxiko duen tantoa, orain abiatu du Ainoa Ruiz de Infantek, ezkerrez ongi jaso Leirek, barruan da pilota, Maitek bildu, eskuinaldean arroxa marrutu du pilota Andreak, Leirek jaso, Ainoa sartuko da kantxaren erdialdetik, berriz ere eskuinaldean barrena min egin gura izan du, ezkerraldera oraingoan Maitek, ezkerrez ongi jaso du. Leire Galeanok, kantxaren erdialdetik, gainera etorritzeko pilota atzeratu, Maitek, luze, Leire Galeanok ezkerrez, eskuinez, ezkerraldetik eskuinaldera, pilotaren norantz aldatu Maitek, oraingoan kantxaren erdira, ezkerraldean deja da Leire Galeanok, eta iritsi bada ere, nik uste hor altxatu baino zertxo gehiago gine izan duela, efektua ematen hasi zaiola esango nuke, eta azkenean efektu dun eramateko jokaldi hori, txapazpian geratu da 5 eta 4, eta
Leire Galeanok Tejada polita egin du, oraingo Bai, honetan. bete-beteko, bueno, politia da ez, oso bizia dira hor aurrian, pelota ondo moitzen, da hor Leirek atzetik oso ondo botatzeu bere dejada hori, eta plaza hontan mina handi lezake horrekin baita, ze dejada horik ez ustean harrapatzen zaitu eta gozaile di hor aurrea jotu gon, azkenengo golpe hori sartzi eta hoxe pasatzen baite ez, azkenengo golpe hortxe hortan, bueno, bera gontzaio. Azken unera arte gorde hori du kolpea gainera Leirek eta horrek eragiten du. Aurkariak eta batzuetan laguna ere ez ustean harrapatzea eta tanto honetan Ilotak adarik jo beharrik izan gabe 5. lortu dute Ainoak eta Maitek. Sakea ez baita balekoa izan eta hau ere ez elkarren segidan saketiko falta bi ikusi ditugu, aurrena Andreak atera duen eta gero Ainoarena ere laburregia izan da. Bai, Eta 6-5. ikustea, azkenen azpitikan bizia eta nahien batzutan koskatxo batekin geixo atalaike, baina urruna motxexo frontisetik atatzea eta bere aite baldin bau motz kalditzuko arrizko ondo edo, ez? Da hoxe pasazaila nik usteta, Ainoai. Dena liber zela esan dugu lehenago, baina hemen sakez falta ere egin dezakete pilotariek. Azken bi tantoetan ikusi dugun moduan, eta beraz azpitik eta indarrean atera nahi izate horretan, batzuetan gainditu beharreko arrastoa pasagabe gera daitezke eta horri ere arreta berezia eman beharko diote gaurko partidetan zehar. Jokaldia zabalean Andreak eta dejada horren ondorioz 6. 7. tantoraino egin du urdinez ari den bikoteak, 7-5. Eta beste tanto bat jokoan, uneotan. Atzera Leire Galeanok, nola edo ala kolpea tira izan dio pilotari Maitek eta jaso. Ezkerraldean Barrena laburrago jokatuta min egin nahi gero Andreak. Dejada gero toki berera Leirek, eskuinaldera. Ainoak eta hori kanpora joan zaio. Zabaldu egin du eskumaldetik ezkerraldera, baina gehiegitxo harratu ere bai. 6-7. Bai, justu izan da, nik uste horra Leireko oso ondo botau dejada, baina ja atento Maite ere dejada horieta. Ja ikusita ze egiten hasi den, da, bueno, gero hor Andrea botatako pelota hori justu izan da arrastan gainen nik uste indula. Egu ere gauden tokitik aulkitik apur bat altxa behar izan dugu pilotak botean hone egin duen jakiteko doi izan da kanpoan. Eta lehengoaren amorruz, orain aukera ikusi duen bezain pronto jo du berasora. Kantxaren erdialdera dejada eta tanto. Bai, oso ondo botatako Ainoak, bere aldetik aukera ikusi dut, eta bi aldeta zaduen bi urdinak eta erdia dejada oso ondo botatakoak, eta tanto ona pila duna. Zazpina marka gaioan, bueltatu diote pilota urdinek Ainoari, eta beste tanto bat jarri du abian Ainoa Ruiz de Infantek. Luze Maitek atzera, eskuinaldetik bildu eta eskuinaldean zehar luze jarri Leirek, ezkerraldera gero Maitek, boteari itxaron, distantzia behar bezala neurtu eta pilota jo du gero, Leire Galeanok. Berriz ere azelariarentzako txanda, eskuinaldean dejada, iritsi egin da Maite, kantxaren erdialdera Andreak ireki, Ainoak bien tartera luze, bolea ona erasorako Maitek, berriz ere eulatearra sartu da jokoan, Andreak ireki, Ainoak jaso eta ustekabeko dejada ere bai, nola edo bala pilota hori jasotzera joan bada ere, bolea zezin sartu Maitek, dejada kantxaren erdira, Ainoak barruan da pilota, bildu eta eskuinaldera izzi bidetatu, berriz ere Otxandiarra sartu da, eta ezkerraldeko dejada polit horrekin. 8. lortu dute, Maitek eta biek 8 eta 7, oraintxe adierazten ari zaizkio
Bikote gorriari lortu duten tantoa eta beste behin dejadaren bidez, ederki bukatu du, tantoa Ainhoa Ruiz de Infantek. Bai, tanto oso nahi joko du, ez? Bizi-bizi horra hurrien bai batak eta bai bestek pelota oso zailek jaso ditue, eta bueno, bukaeran ja horrezkerrakin txapa gainen justu ailauteko pelota eta oso ondo bukatuta tanto ona joko du. Leire Galeanok oraintxe pasadio bilota Ainhoa Ruiz de Infanteri eta Bizkaitarra badator sakera. Pilotari punpa eragin eta ezkerraldera. Ongi jaso du ezkerrez Leire Galeanok, ezkerra da eta beraz ezkerretik min egitea ez dut uste. Ez zein bikotek gidalerroaren barruan izango duenik, baina bere eskuin eskuarekiko konfidantza areagotuz joan da, neguan zehar, neguan jokatutako binekako txapelketa luzean zehar, eta beraz min egitea eta Leire erasatea ez da askotan erraza izaten. Ez, oso zendu da, ez, gutxi galtzeuna, eta aldordotik, bueno, bihatzela llegatik, hoi espero da, gutxi galdu eta alduenin egin iteue gaina, eta ikusteak, gaur Leirek behin jokau gabeko plaza baten nola moldatzen nahi den, ze plaza hau ez da erresa, eta ni uste lau pelotarik ondo moldatzen nahi dela, ez, askotan zaila izitea, moldatzi bakarrik ez, baizik eta gero erason, zeran itzin deutxoite batzuk, baina gainentzen erason nahi dira gaina, ez da erabat peloteatzen arrisku ez dienik gai arriskatzen, eta bueno, Ontxe erasona Ainhoa galdu du, baina nik ustet ondo jokatzen nahi dela plaza hontako partidu hau. Ezaugarriak zeintzuk diren kontuan hartuta eta zailtasuna ere ahaztu gabe ongi dabiltza lau pilotariek eta partida txukunari da jokatzen. 22. tantoa lortu nahia eta Donostiarako txartela buruan dutela beti ere. 8 eta 9 markagailuan beste tanto bat jokoan. 9 berdintzeko aukera Urdinek, 10 eta 8 tanto biz aurretik jartzeko abagunea Ainhoarentzat eta Maitearentzat. Eulatearrak ezkerraldera jokaldia, Leire Galtxa eta pilota ireki eta botel lasterrean sartu da Ainhoa Ruiz de Infante eta behar bezala pilota altxazerik ez du izan, abiaduran ere bazet horren eta halakoetan beti izaten da apur bat zailagoa eta kasu honetan ezin izan du kontrolatu behar den moduan, behar izango zukeen moduan pilotak hartu duen egaldia. Bai, hoi da, azkenen hoxe. Segundutxo horrek asko eraiteu eta pitin bat falta izin zaio hor, itxoiteko. Zabalera sakea orain Andreak eta Ainhoak botearen ostean ero baterik ez. 10 eta 9 aurretik dira Urdinak, baloi bat ere sartu da ez ustean kantxara, baina erretiratu eta jokalekutik kendu dute. Umeek plazatik kanpo jostatzen jarraitu beharko du, nahi izateko tanbintzat. 10 eta 9, berriz ere aurretik jarri dira Urdinak, Andrearentzat aukerakoa, bien tartera luze boleaz erasoa Maitek, Andreak ireki, eskuinaldean dejada Ainhoak eta tanto, 10 eta berriz ere, Niako edo dejada, Ainhoak tanto lortzeko erabili duen arma. Bai, aurrena Andreak peloto zail bat jaso du eta hor Zabalea Leire hortxe zan gainen, baina esan deunak gaina eskubiz hartu berak izi dut, azkenengo gerri kolpetxo hori batzutan falta izitea hor pelota txapagainan jartzeko. Da, bueno, hoxe falta izin zaio. 10 markagailuan dejadaz 4 tanto egindako ditu Ainhoa Ruiz de Infantek, irekita lortu du bere orain arteko 5. eta azken 15. Bien tartera bat lortu du Maitek eta Leirek ere bat egina du dejadaz. Eta orain arte bat ere pilotarik ez du eraman barik ez. Lanardietara iritsiko da bikoteetako bat Antonen ostean. Ez du behar bezala kontrolatu hor airea Maitek eta plazatik kanpora joan zaio
zabalalde hartan aparkatuta dauden kotxeen ingurura. Bai, oso gutxitan fallatzen jokaldia, bolea maite esan daike bere beri edula, baina ez du ondoz jo eta aldein indio pelota horrek. Gainera, edozein unetan erabildezake erasorako eta defentsarako, eta horrek asko zailtzen dio jarduna aurkariari, eta askotan ez ustean harrapatzen du. Baina kasu honetan ez du asmatu eta lan erdietara iristearekin batera atxeden setera etorri dira lau pilotariak, eta lau pilotari ez gain baita Andrearen eta Leireren botillero lanetan dabilen Jose Mari Galeano ere, Leireren aita da Jose Mari, eta gaur bereziki inoiz aritu gabeko plaza batean behar bezalako aholkuak ematea eta alaba lasaitze ere izango da bere funtzioetako bat. Ba, nik uste baita zein berdun, esango ziola ez, nik uste oso ondo aidala. Hor, aida, bere dejadoekin dare txapagainek eta bastarrak bilatzen da hortan segitzeko. Esango nuke esango ziola, bueno, ez da giz esango zion, baina nik uste oso ondo moldatzen nahi dara. Hori uste duzu bintzat, bat ere arraildurarik edo pitzadurarik gabe dabil Leire, eta horretan jarraitzea izango du honena. Baina aitaren gomendioek seguru horretarako laguntza besterik ez ziotela emango. Sakea kanpora joan zaio orain Ainoari, zabaletik ezkerraldera atera nahi izan du, baina botea kontrakantxan egin du, eta pilotakarik jo beharrik gabe, 11. lortu dute Andre Aldaregiak eta Ainoa Ruiz da Infantek eta Maite Mujia. Ibili naiz, kasu honetan nahastuta. Sakea ezkerraldera eta labur ateratakoa, Leirek bildu, Zabalera Maitek, elkarren gainean dira oso lau pilotariak, eskuinaldera bizi eta indartsu Ainoak, Andreak eraman, ezkerraldeko zokoa bilatu nahi, baina jo bezain pronto ohartu da pilota horrek hartu duen kanporantzko bideaz Ainoa Ruiz da Infante, garrasi txikia erantzun diogu, eta ezin pilota behar bezala bildu eta behar bezalako jokaldirik egin 12 eta 11, hau ere gutxigatik joan zaio kanpora. Bai, hoi da, eske esatea beste frontetiken azkenen posturak aldatu merezitiela, eta hor, ja, jarretazeko postura hor txokoako bidean, da gehitxo jontzaio pelota hoi. Beste tanto bat jokoan, lehen erdian izan dira orain urrengo aurretik, 8 eta 7koan eta 9 eta 8koan Ainoa eta Maite, eta Arrezkero ez dute berriz markagailuan aurretik jartzea lortu. Berriz ere hanka sartzeak aztu eta artidan sartzeko tantoa beharko lukete horriek oso ongi ari dira lau pilotariak, eta beraz oraindik ere bide luzea geratzen zaio partidari. Maite sartuko da, dejada ahalegina ona zen, baina azpiko lasteirara joan zaio. 13 eta 11, eta berriz ere jokaldia egin nahi, baina orain ere ezin. Bai, gutxitan utxeitegu, horra aurrea jondako nolakoik, baina gaur hortxe bilatu nahien juntaizko pare bat kanpoa eta beste hau behera, baina, bueno, nik uste bikote gorriek bai erasoan galdutakok, eta egin dago gehiago dituela, eta hortxe mandantzei urdinek ez, defensa bikainekin da partidun sartuta. Atzean da pilota, atzelarien artean Andrea eta Ainoa orain ikusle soil, eta kantoaren zamarik handiena Leirerengan eta Maiterengan jarrita dago. Eskuinaldera luze Ainoak, gainera etorri zaio Leireri. Kantxaren erdialdetik Leireak, ezkerrez luze. Olea ona Maitek, eta beste jokaldi batekin erantzuna izan dio boleari Andreak, baina txapara joan zaio. 12 eta 13 batera gerturatu dira Ainoa eta Maite, eta orain berdintzarik izaten duten.
Bai, ez da hojakitek, ez hemen guztea bat biren gora beran dabiltzela bikotiek, eta oain arriskua. Sakera. Ainhoa Ruiz de Infante, kantxaren erdira. Galeanok ezkerrez. Jaso, eta Maiteri jotzeko tokia utzi, kantxaren erdira Maitek. Luze Galeanok. Maiteren bolea hona da, baina ez da barruan izan. Jose Aldaregiak abierazi duenaren arabera. 14 eta 12. Etzen txarra, bolea. Ez oso ona. Hoi barron sortu izumazan, zaila izango zen eamateko, baina hortxe aizeizko juten ez, pelota batzuk normalean gutxi utxeiten da, baina ezkerralde honetan aizeizko batzuk maitei aldeiten kanpoa eta hortxe urdinentzako tantua. Plazan aritzearen ondorioa ere izan daiteke akaso. Plaza honetan jokatzera ohituta dagoela esango genuke 3 urte badaramatzatzue segidan jokatzen, eta hemen izan da urterik gehienetan Maite galtza zuriak jantzita, baina partida guztiak dira desberdinak eta duela urte bete jokatu zenuten partidatik ona ezaugarriak aztu ere egingo zaizkio. Bai, nik uste plaza gehienetan da, frontoi gehienetan ondo moldatzean pelotaile dela, baina, bueno, dano daitegu egun hobexok eta txartxok eta, bueno, urdinaren nik uste baita. Ondo aidela pean amaten da azkenen eraso hortan, azkenen afina berra hortan ez, arriska berra hortan galduazi. Egiten nahi dela, beak askotan eraiteuna. Aize ere altxatzen hasi da eta behar bada aize ere ez dutela egun izango pilotariek, barruan da pilota hori, Maitek ezkerrez bildu, eskuinaldetik berriz ere ezkerraldera jokaldia Andreak, eskuinaldera ostera ere Maitek bolea orain, ona da, bere burua lurre botata Andreak jaso, ezkerrean goxo utzi eta tantoa eskuratu. 13 eta 14, eta berriz ere tantoa lortuta badatoz markagailuaren parekotasun egoera bilatzera 14-akora Ainhoa eta Maite tanto bakarrera jarri dira berriro. Bai, berriz hortxe da ere gainen ez, denak bai ikustea hor atzi baina aurreko joko gehiago egiten nahi dela, askotan hemen pixkat segurua jokatzea luze o erdiparen hortxe luze jokatzen ibiltzea, baina gaur ikustea jokatzeko duela erasoako eta bueno, batzutan naiz da fallatu, hortxe idea, oantxe falta, beste falta bat Ainhoantzako sakez. Eta hoxe, hemen altura pixkata ematez paseio, bera iteu eta bitu, motz ja bi sakeata ditu eta hortxe azkenen erasun dituen eta beste utxeitea batzukin, partidu hortxe daude sartuta urdinak, behan ematen nahi diet, tanto batzu bukatu eta besteen fallukin, hor daude eta ez daude barkatzeko. Galdutako 7 ditu orotara, Ainhoa Ruiz de Infantek tartean saketiko falta 2 izan ditu, eta hemen zuk esan duzuna, askotan seguru jokatzera joatea izaten da normalena, duela 2 urte egiak eta honen beraren final hartu zuen partidan ere ikusi genuen, arratsaldez hasi eta ia gauez ilunduta bukatu genuen, eta partida luzea izan zen, iraupena ez dut zehatz gogoan, baina askotan seguru jokatzera joatea, nobintzat saiatzea, seguru jokatzen saiatzea, ez da aukera txarra izan den. 14 eta 15, berriz ere tanto bakar batera gerturatu zaizkien markagailuan Ruiz de Infante eta Ruiz de Larramendi Mujika Aldaregiari eta Galean hori, eta bat denborari galdu gabe beste tanto bat dago jokoan. Ainhoa gatzera luze, ezkerrez sartuko da Leire. Toki berera luze eta kantxaren errati aldera. Ez dute orain arte arraiarik jo, baina behar bada marra edo arraia bilatzea ere ondo izango dute buruan hiltzatuta. Aurre aldeko zokoak miatu nahian orain Maite. Kantxaren erdi aldera, eraman Leire Galeanok, eskuinaldean orain irkinen bat topatuko duelakoan, eskuinez ondo eraman du Leirek,
Ezkerraldera bolea gero Maitek, baina honetan ere txapa hotxa izan da tantoak jarraitzeko aukerarik izango bezuela zehaztu duena. Eta berriz ere, txapa gaur zenbait jo ditu. Bai, Maitek. ez da ohikoa bere eskutik egia esan, baina bai, gaur batzuk baitu, eta hoxe, ikusi guaina, beak aizien dominatzen, Maitea izan pelota oso ondo moitzen, ezker eskubi, atzea, eta aurrea, eta azkenengo erasoko pelota kada hortan, txapa ontzaio. Zirte dozarte egitera ere joan behar da, askotan eta azken hau horietako aukera bat zen, aita ez jokaldi egitera joatekoa eta ez da txarra izan bolea, baina azkenean txapa berriz ere salatari. Eta esan behar da baita urdinek oso ondo aidela, ez? Defenditzen oso ondo aidea eta azkenen esan pasatzaion, ez? Hainbeste arriskatu berrekin bukatzea, txapara, Eta hain ondo dabiltzala kontuan hartuta, beti defentsan ibiltze hori etxigarria ere gerta daiteke batzuetan. Bai, hoi da, azkenen inber horrekin, ez? Azkenen aizea saiatzen, eta erabatek hartzizkizuela, desesperazioa. Baina, segi berra da hemen plaza hauetan lanien bukaera arte, eta oain lortu du behan tantua, sondo landutako tantua, eta hortxe berrize, 15 da 16, eta bete-beteko partidua, emozioekin. Tanto baten edo biren gora beran dira une oro bikote biak oraingoan eskuinaldera atzealdera kargatu du pilota Ainhoa Ruiz Infantek, gainera etorri zaio Andreari eta korputzetik kitatzerik ez azkenean Ainhoaren pilotaka da Andre Aldaregiak eta berriz ere 15 eta 16ko markagailuarekin tanto bakarrera etorri dira, baten edo biren aldearekin dira orain arte gehienetan Andrea eta Leire aurretik, baina lorik ezin dute hartu konturatzerako hankapuntak zapaltzen izango dituztelako Ainhoa eta Maite, orain dituzten bezala berriz ere tanto bakarrera jarri dira eta Zabalera orain jokaldia Ainhoak Zabalera baino eskuinaldera esan beharko dugu hemen eskuinezker eta erdi aipatu beharko ditugulako Txoko eta Zabal baino gehiago erdi aldean barrena eskuinaldera Beak bezala moldau erguka hitzeiten. Bai, kontzeptuak ere aldatu egin behar. Oiko pilotalekuetatik ezker paretetatik abiatuta egiten dugulako askotan pilota leksikoa guk ere, eta gaur plaza batean hitzak ere aldatu egin beharko ditugu berriz ere. Tanto honetan jokaldi egitera joan da Ainhoa eta txapazpira joan zaioa. Bai, eta guaina ikusi dugu ez. Jokaldi bat baino gehien ditu Ainhoak oso ondo botatako, baina urdinen defentsak berriz beste nutxeitea eta behantzako tantua ekarri duela. Saria ekarri die. Andreari eta Leireri egindako defentsa pilotakadetan lortutakoak. Amazazpi eta 15. Auspomezua bidali dio Maitek Ainhoari tanto hasi aurretik eta berriz ere beste tanto bat dago martxan, ezkerraldera jokaldia Ainhoak azkenean hor sartzerik ez eta Maitek jokaldia koskaren bat ere jo du, pilota gorantz etorri da, baina barruan izan da eta gero espero baino bote kaskarra egin dio pilotak Leireri eta Antzu Olarra pilota hori eraman ezin da geratu da eta berriz ere tanto bakar batera 16 eta 17. Bai, hoi da, Zabale botatako pelota horta iritsi da Leire, baina justu iritsi da ni uste txapa gainen uste agundala eta bera guntzaio. Gainera koskaren batean jota efektu zoikoa hartu du pilotak, plazetan normalean gerta daiteke bezala. Eta berriz ere partidan bat egiteko aukera Ainhoarentzat eta Maiterentzat. Ezkerraldera Leirek.
Kantxaren erdialdera. Maitek eskuinez jo behar Galeanok. Berriz ere toki berera eskuinaldera Mujikak. Aldaregiak jaso, berriz ere luze eta eskuina bilatu nahian. Kantxaren erdira Ainoak oraingoan jokaldi arro xamarra kantxaren erdira, zabal aldera, eskuinaldera hogesan da. Maitek, luze atzera, eskuinez joko du Leirek. Eraman bai, eta barruan izan da Doidoi ez. Berandu altxa du eskua Unai San Martin epaileak eta azkenean 17garrena lortu dute. Bai, Ainoak eta Maitek eta hor marra Doidoi harrapatuko zuen, errepikapena ere ikusteko moduan izan gara, baina ezkara hartu kanpoan izan den, hala ez, baina eskua berandu altxa badu ere, kanpoan izango zen noski. Bai, ne honek ez dut egile esan behitu eta ez dut ikusi, baina Maitek seitun eskatu dut, ez dakit. Jueza nahiko makalibeli hor. Tantoak jarraitu behar zuela zirudien, baina azkenean tantoak geratzea erabaki du. Epaileak eta epailearen hitzak eta adierazpenak duenez balioa tantoak gorrientzat izan da. Berdinketa hautsiko duena jokoan. Eta jada konturatzerako sartu gara partidaren azken txanpan. Eta hemendik aurrerako tanto bakoitza urrearen parekoa izango da, boleaz sartu da hor Maite. Eta txapazpira, atzera ere. Bai, beste utxoite txiki batez, boleaz erasoako zeon, eta ez du eskun ondo gaur nahi du mezela sartzen bait. Bueno, gero baita esan behar da ez, partiduntzi erraztegu baita, baina finalerdi batzu dira eta tensio horrek erain eukikola danangan, eta batzu igual geixo antzematen zaile. Eta dagoeneko partidaren azken tantoetara iritsi garenez, haren nabarmenagoa dateke finalardietako tentsioa eta horrek ere noski eragina izango du lau pilotari hauengan eta baita gero hariko diren beste laurengan ere eta euritantak ere protagonista ditugu, gu aterpean gaude, baina kantxa bustitzen hariko da eusten omen dio pilotalekuak eta beraz jokatzen segitzeko erauntxirik ezpada behintzat arazo handirik, eragozpen handirik ez dute izango, baina azkar geratzen duen zirimiri xe honek eta lasterrateri den berriz ere, beste tanto bat ikusten hariko zaleten moduan jokoan. Ainoa, atze alderaino etorri eta luze, Leire Galeano sartuko da ezkerrez. Eskuinetik ezkerrera egiteko. Kantxaren erdialdetik berriz ere eskuina bilatu nahian Maite. Gero hilda utzi eskuinaldeko zokoan Andreak eta tantoa lortu. 19 eta 17 eta zulo txikiari dira berriz ere zabaltzen. Andrea eta Leire markagailuan eta behar bada erabakigarria ere izan daiteke. Partetxo hau, naiz eta txikia izan. Momentu zaila ez, gorrientzako naiz eta handiken irekile daun, bueno, plaza hauetako markadore hau, kontrako gehiago irutu zaidala, ze buru eraitei baita eta tentsio eta hemen oendan egoerakin, buruz fuerte hon berrako zu. Bai, eta orain ez dakit, partidaren zein puntutan gauden ikusita hemendik aitzina sar daitekeen pilotakada guztietan erasora joko duen Maitek, lehen sakearen errestorako erasora jotzea erabaki du, eta orain ere ala bihardu bat ere lotxarik gabe. Atzelariak keinu eta aurrelariak ezkerralderako jokaldia, eta dejada horrekin tantoa eta arnaz apur bat. Bikote gorriaren zaten 18 eta 19. Bai, oain ikusi da ez, berriz erasoko daudela ondiken segitzeu, pean jokukin da ontan ondo ikusi da Maite gutzitako pelota bai oso ondo bukatu du Ainoak aurrien hor ikusi duen zulo hortan. Eta bien bitartean, atxeden setaren inguruan, atzealdean eta hemengo arkupetan berotze ariketak egiten hasi dira kantxara atera aurretik
Bigarren partidan ariko diren lau pilotariak, baina geu partida honen akaberan zentratuko gara, beste ezertan segi aurretik. Tanto garrantzitsu hau, berdintzeko aukera, gorrientzat eta tanto biz aurretik jartzekoa, Andreak eta Leirek. Laukoteko gazten sartu da. Maitek kantxaren erdi aldera bizi, eskuin aldera gero Andreak eta ezker aldera autu berandiarekin ireki. Ainoak, boleaz Maite. Andreak ezker aldera. Toki berera luze. Maitek eta gehiagitxo behar baino apur bat gehiago arrotu du Andreak eta bera pilotak zen norabide hartu duen ikusita konturatu da, kanporantz egin behar zuela pilotak, eta inondik ere ez zineragozi, eta berdinketa garrantzitsua Ainoarentzat eta Maiterentzat, emeretzinako hau. Nik uste hor Maitek dejada bota du, dejada arrosa marra, nik uste konfiantza gutxikoa, baina bueno, gero Andreak beak ez da ondo sartu eta zabalea jontzai eta nik uste gustu hartuko zuela tantoi. Orain urrengo 9 eta 8 zijoazela. Hartu dute aurrea aspaldixko Ainoak eta Maitek eta berriz ere 20 eta 19koan aurretik jar daitezke. Partidaren unerik garrantzizko honetariko batean. Leirek eskuinez bildu. Maite sartuko da. Ezkerraldean barrena nin egin nahi aurkariei. Kantxaren erdira orain. Berriz ere euri tantaren bat fin bada ere protagonista. Gainera bota dio Ainoak Andreari. Berriz ere eskuinaldetik erasan nahi, baina Leire behar zen legez kokatuta zegoen. Eskuinez, Antzuolarra, luze, eskuinetik eskuinera hortik kendu behar. Maiteri tokia uzteko, horrengoan berak aukerakoa. Ezkerraldean dejada arroa, Andrea iritsi eta ireki. Gainera gero, Ainoak berari. Maitek ezkerraldera, bien tartera, inorretzegoen lekura. Eta 20 eta 19, oso jokaldi polita eta odolotz handiarekin zirte doztarte egin beharreko bazen hau ere, eta honetan atera egin zaio, eta tanto polita lortu du Maitek. Bai, aurrena bota duen dejada estiloko nahiko arrua erten zaio, nik uste gaur ez dula bere eune, baina bukaera arte berien segitzeu eta, bueno, nahiz eta arrosa marratea eta urrungoen zirto zart luze motz dan eta pentsa dula, baina, bueno, txapa gainean minen du. Hemen atzean gozo ari dira gero bikotekide izango diren Jera Iturriaga eta Iratizabala tertulian, eta oraintxe esan dio Iratik Jerari tanto batek hemen asko balio du, eta are gehiago partidaren zein unetan gauden kontuan hartuta, plazatik haratago joan zaio pilota Leireri, 21 lortu dute Ruiz de Infantek eta Mujikak, eta Leirek partida geratzea eskatu dio epaileari, eta oraingoan presio handiagoarekin, eta partida gehienean, partidaren zatirik handienean atzetik izan eta gero, bai, momentu atzetik joan behar, Urdinek, une kritiko batean. Bai, lehen gorreiek pasadu, azkenen 19 eta 17 galtzen nahi ziren. Eta baino eta juntzaizke zuzenean, da nik uste hortxe, konfiantza gehiago nahi ziren bezala Urdinek, bain presio handia azkenengo tanto ixe falta duelako gorrik, eta, bueno, a ber, buruz eusteien askoz, plazan haidea eusten, baina, bueno, buruz guain oso fuerte euki berrauke ben burua. Eta garai honean eskatutako atxeden aldia, ideiak apur bat freskatu, botileroaren aholkuak entzun, eta aurrera baldin bada seguru joan, eta falta zaizkien bi tantoak aurrena ekarri, eta gero posible balute, eta aurreko biak ekartzea lortuko balituzte, 22. egiteko. Bai, nik ustez gorri behanak saituko ez, leheno atzetik izen dien da momentu kritikotan behanak segin du, erasoa jundia, eta Urdinek
behan defensa erakutsi dut, eta nik uste guain arik eta gehiago izingoela hartatik. Eta pixkanaka haizea gogor eta bortitzari da altxatzen, eta euria ere zirimolaka dabil hemen. Tantaka, eta hau ez dute bat ere lagun izango lau pilotariek, partida bukatzetik gertu dago baina. Eta ea bada, zer gertatzen den Ainhoa Ruize Infanteren azkenengo sake honek abiatuko duen tantoan. Luze jarri du pilota, ezkerrez behar den legez eraman du Leire Galeanok. Maite Ruize Larramendi Mujikak ere luze, ezkerrez berriz ere Leire Galeanok. Eskuinez Maite Gatzera. Atzera eta eskumaldeko zokoa bilatzera. Maitek luze, Andreak eraman. Ainhoak aukerakoa. Eskuinaldea bilatu nahi, baina arroegi joan zaio kanpora. 20 eta 21 aukera bazuten galtzeko, ez da inoiz pilota galtzeko une egokirik, baina koltsoitxoa edukita arriskatzeko aukera ona iruditu zaio hau Ainhoari, eta apur batengatik joan zaio kanpora. Eta 20 eman dio, bikote urdinari, akats Ñimiño honek. Bai, eta gustu hartuko zuen urdinek akatxoi ez. Baina ber, tanto hontan behan egin segitzeuen behan lanak egin, da ber, ze gertatzen. Bole Azmaitek erasorako, ongi, Leire Galeano, bolea orainoan kantxaren erdialdetik eskuinaldera, dejada ezkerraldean eta bere burua lurrera bota badu ere, eramaterik ez. Andre Aldarekiak, Ainhoa Ruize Infantek eta Maite Ruize Larramendi Mujikak 22. Andre Aldarekiak eta Leire Galeanok 20. Partida oso polita izan da, zatirik luzenean aurretik izan dira. Latasarra eta Antzuolarra eta azken unean emerezina berdin du, 20 eta emerezi aurretik jarri. 21 eta emerezi aurre hartu, gero tanto bat murriztu diete gorriek, baina azkenerako 21 eta 20-tik 22 eta 20-kora egin, eta puntua eta finalerako txartela eskuratu dute Ainhoa Ruize Infantek eta Maite Ruize Larramendi Mujikak. Plazetan jokatzea ez da erraza, ongi moldatu dira laurak ere, baina penatxoa izango dute barnean Andreak eta Leirek aurretik joan eta partida biribiltzerik ez baitute izan. Eta pena ez ezik agian damu pixka bat ere izango dute barruan. Bueno, bi urdinek. Baina alakoak dira partidak. Bai, hori da. Zirte dozarte egin behar da batzuetan, eta kasu honetan txamponak Ainhoaren eta Maiteren aldera egin du, Oiana. Bai, ikusi da ez. Etzan ikusten zena irabaziko zuen azken momentu arte, eta azken esan dauna urdinek lan handu egin du defensan, eta gorretxai berriz erason gehiago ibili die. Eta, bueno, azkenien dejadatxo horiek ez zaizko ondo batean bukaera arte Maite, baina azkenengo dezisibo hortan, ikusi da. Pelotariak bukaeran momentu kritikotan ateatzea da, eta guain gontan ahalatzea da. Jaialdi hasi aurretik hemen udaletxearen ludoteka ondoan atondu dugu elkarrizketetarako gunea, baina haizea indartsu eta zirimolaka dabilenez arantz eta honantz, bota ere egin diguseta, baina laster berriz ere kokatu, atondu eta bagoaz. Pilotariak harrapatzera aurrealdean egingo dugula uste dut. Aurrealdean egingo ditugu azkenean elkarrizketak hori da, eta goazen bi finalistek zer dioten entzutera. Hemen gara, Ainhoarekin eta Maiterekin, 22 eta 20, partida guztian zehar arraun egin behar izan duzu atzetik, baina azkenerako garaipena lortu duzue, eta pozik izango zaten eskak. Bai, oso pozik. Zentzazio oso txarra barnekoak, baina bueno, olako partidetan balio dagoena garaipena da ez. Jakin dugu sufritzen, eta gero azkenengo horretan, buelta mondotxegu eta aguanta dugu oso pozik Maiten gandik. Eta negatik ez, bueno,
ez da izen erreza, eta, bueno, urrengo partidue finala, eta espero hobeto urtetea, baina, holako partiduek irabazteko dira. Plazetan jokatzeak horixe da karraskotan, eutsi behar izatea eta defentsan beldurri gabe bat gehiago joaraztera joatea izaten da normalean plazetan aritzearen gakoa, eta zuek inongo momentutan ez duzu etxi. Eso es, al final el jugar en las plazas es lo que tiene. En la plaza de Chauri pues solamente es el frontis, es plaza a plaza. Y bueno, pues es complicado. Los primeros tantos pues tirábamos a la izquierda, es difícil el adaptarte dentro del partido y bueno, pues hemos hecho lo mejor que hemos podido, hemos arriesgado mucho. Ellas pues no han hecho un juego mucho más limpio, ellas pegando la pelota y aprovechaban los fallos nuestros. Yo de volea y así he fallado pues mucho más que nunca y bueno, luego al final pues a base de temosería y sufriendo mucho y Ainhoa también pues en los momentos en los que yo caía pues ha estado ahí animándome, yo a ella y bueno, hemos llegado al 22 y eso es lo que nos alegra y en Trinidad estaremos el día 15 pues orgullosas de poder jugar ahí esa final. Zuk aipatu duzu Maite, burulanak ere asko egiten du, alderdi psikologikoa garrantzitsua da eta ez duzu etxi, atzetik askotan joan zarete, baina azkenean buelta eman ahal izan diozue partidari. Sí, yo creo que eso, ¿no? Entre las dos sabíamos que iba a ser difícil, que tanto Andrea como Leire llevan mucha pelota y defienden y atacan también. Y bueno, nosotras éramos las que no estábamos gozando y entre las dos pues hemos sabido hacer el tándem ese y nos hemos apoyado, nos hemos hablado mucho y en esos momentos pues que es difícil porque la cabeza te hace el clic y lo mismo pues te puedes ir, pues hemos sabido mantener, aunque no gozábamos, como ha dicho Ainhoa, de la pelota, pues porque es difícil el poner los pies y el cómo te vienen los piques y todo, pero lo hemos sabido sacar adelante, muy orgullosa y feliz. Eta bukatzeko azkena, Trinitate plazako pilotalekua ez da larrandia eta lakarra da erabat, eta hor ere ongi hasi beharko duzue, hasieratik behar bezala egokitzea garrantzitsua izango delako, Ainhoa. Bai, hori da, plazako partidu guztiek bezala ez, plazako frontoiak dire, eta horrek zer esan asko deko ez, bote kaskarrak edo pelote igual ez dela inbeste irtetzen, baina horrelako partidekin behar dire ez, buru gogorrak izen, espada urtetzen beste jokon bota batin, naiz de gatza izen eta segidu eta dana emon. Ederzaban, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko. Hauexek, Ainhoaren eta Maiteren hitzak eta korrika eta presaka bat hemen geure egunera Andrea eta Leire ere. Aurretik izan zarete zatirik handienean neskak eta azkenean ezin biribildu eta ezin hogeita bire iritsi Leire. Bai, nik uste dute hasieratik danok ondo sartu gala, gu bat ez be sensazio honekin ibili ga, eta gero penia naiz aurretik ibili, gero arrapa bindezko eta penia ezin irabaztiak. Ezkerraldea eta eskuinaldea miatzen saiatu zara, Andrea, eta horri izan da Ainhoa gehienetan pilota galtzatzeko eta defendatzeko. Sí, ha sido un partido muy duro, la verdad. Yo he intentado mover la pelota ahí adelante, pero bueno, estos frontones cuesta mucho que entre la pelota y bueno, pues ahí hemos estado. Eta zuk ohikoa duzunez, sendotasun handia erakutsi duzu Leire, baina azkenean ezin partida irabazi. Bai, olako frontoi baten eneukan inoz kokatuta, lehenengo aldixa zan, eta hemen tanto eitxia saia zan, baina bueno, nekixen atzea botata be esala nahikoa eta seiatu naiz, baina bueno, gero egisa izan posik indako partiduakin, baina penia bukaeran partidua juni jakulako. Eta orain apika balorazio positibo egitea ez da erraza izango galtzearen sentsazioarekin egongo zaretelako, baina txapelketa polita jokatu duzue. Bai, txapelketian nik uste dute ona indula. Partidu honetan ondo ibili ba, eta gaur behin naizta galdu nik uste dute guria eman dula, eta hori naizta finalea esaiatzean pena horrekin egon, egindako txapelketiakin guztua. Edarki maneskak, eskerrik asko eta altxa burua. Eskerrik asko. Hauexek galtzaien hitzak, zintzo etorri zaizkigu bertara eta eskertzen diegu Andreari eta Leireri ere etorri izana eta gure galderei erantzun izana. Bigarren partida laster hasiko da eta konturatuko zineten euria ere apurka presentzia hartzen ari dela. Ea, bigarren partida ez dugun arriskupean beroketarik eta egiten ari dira.
bigarren partidan ariko diren, bigarren finalardian ariko diren lau pilotariak, gorriz izango ditugu Jera Iturriaga eta Irati Zabala, eta aurkari Magi Barrokal eta Leire Oskoz izango dituzte, partida hau haste ardenean, egingo dugu berriz, konexioa Etxauriko plazako pilotalekutik. Oraintxe arte, pilotazaleok.
finalean aztain Ainhoa Ruiz Infante eta Maite Mujika. Eta bigarren bikotea partida honetatik erabakita geratuko da. Epaile lanetan, lehen bezala Nafarroako Pilota Federazioko Unai San Martinek eta Ados Pilotaren ordezkari Jose Aldaregiak jardungo dute eta une batetik bestera abiatuko dira jendaurreko aurkezpena egitera Euripean lau pilotariak eta bi epaileak. Badoaz Gorriz Gera eta Irati, erdian aurretik Jose Aldaregi dutela eta erdian Unai San Martin jarri zaiela. Nahi Barrokalen eta Leire Osotzen atzetik. Eskuak jaso dituzte gora Seirek. Txapa gora Jaurti eta lenda biziko sakea. Gera Iturriagari eman dio Leon Castilloak. Ea zer ikusten dugun bigarren finalerdi honetan, baina behar bada Euriak aldrabestu dezake finalerdia. Bai, hortxe dago, haste dizkigu tanto batzuk, eta eusteko moduen partidu irauten bitartian. Eguerdiko ordua eta janko. Haste behar da, Gera Iturriagaren sakearekin bigarren finalerdi hau. Eta tartean hemen, 3 pilotari gazte, Leire, Maili eta Irati, eta esperientzia dun bat, esperientziak ere finalerdietan garrantzia izan dezake, eta kontraste aldetik partidak polita dirudi. Ba, nik uste partidu hasiera baten irikile ikustela, ez? Gorrilek esan laika igual erasoako gehien malaikela, baina urdinek bileke defensa handiko die eta pelota luze ibiltzenak eta ia. Hasiera importante izangoa hemen partidu hontan, sartzea ondo eta konfiantzakin hastean. Hasi da partida, eskuinaldera Irati Zabalak eta iei Armaietara arte etorri bada ere biltzerik ez. Maili Barrokalek bat eta huts markagailuan aurretik. Gera eta Irati orain xari da jartzen. Irati markagailua hortxe jarri dio lenda biziko tontoa bikote gorriari. Bat eta huts Gera eta Irati aurretik. Eskuinaldera ongi bideaturiko pilota. Ba, nik uste ondo eskun ondo sartu gabe pelota izan dela, ez pizka diesin indi jola eta justu sartu dela hor barron pelota hori eta bueno, asko atea da eta ezin izan gabe utzi du eramateko Maili. Eta horregatik ezin izan zuen eraman beste kanto bat martxan. Eskuina zitatik luze. Oskozek ezkerrean dejada eta tanto bana. Hau ere oso dejada polita. Bai, ikusi du hartzulu eta gaina oso ondo bota, ez? Ez usten harrapa ditu eta gile esan oso ondo botatako ezan da, oso ez zaila ezan horra jatzi eta, bueno, bana. Bana markagailuan, bat eta huts aurretik Gera eta Irati jarri dira, baina berehala neutralizatu dute. Desabantaia Mailik eta Leirek pilota aldatu eta orain arte erabili gabeko batekin. Ekin dio sakeari Maili Barrokalek, atera du sakea luze. Eskuina ziratik jaso eta Maili sartzeko aukera kendu. Leire Oskozek txokoan barrena luze jarri. Honek ere jokaldia berriz ere ezkerraldera, Gerak kantxaren erdialdetik ireki eskuinaldera. Eskuinetik ezkerrera Mailik, barruan da pilota kontrakantxatik Iratik bildu. Mailik atzera eta buruz gain basadio pilota bi aurkariei. Bi eta bat horretik urdinez ari direnak, oso pilotaka da ona. Bai. Eta eman dion altu beragatik, bi aurkariak gainditzeko lain izan dena. Bai, oso ondo bilauta, ez? Bi aldiek aurrena ezkerra asko zabaldu eta behartu du Irati eta gero hor eskubien luze ondo ikusi du Mailik eta ikustea. Eskutik oso bizia eta zaiola baita pelota eta bueno,
bizitasun hori ondo torriko hemen. Bizitasun horri edekina atera nahi izango diote Leirek eta biek. Eta aukera duenetan behintzat, nik uste erasoari beldurri gabe egingo diola. Bigarren honetan egin duen moduan. Partidako hirugarrenean eta euren bigarren tanta honetan egin duen moduan. Leirek eskuin aldera. Erak ezkerrera, ezkerretik ezkerrera eraman Leirek, bote kaskarra egin dio pilotak Iratiri, azkenean barrurantzko efektua hartu du pilotak, eta horrek ez ustean harrapatu duenez, Iratik eramaterik ez du izan, plazetako kontuak hauek guztiak. Bai, jarrita zeon, baina pelota horrek bote ugarsan marraretan zeio eta hoxe. Kostaitea, ja hor jarritak gelik zaudela azkeneko mugimendu hortan. Hiru eta bat. Magik atzera luze. Atzerak etorri behar Iratik, baina ongi jaso. Pilota ez da barruan izan ordea. Hor gehiegi eman dio. Eta kanpora joan zaio. 4 eta bat. Eta apurka. Hasi dira. Alde apur bat hartzen markagailuan Magi eta Leire. Bai, nik uste hemen joka gabeko pelotari baita nik uste Irati dela eta pixkat frontoia honetan jartzi ere kostala ikebela eta zera honetan hoxian zamadetzen. Kosta dakioke Leire ere orain arte hemen aritu gabea zen. Eta Iratik ere lehen partida izango bide du hau hemen Etxaurin eta egokitu arte behar bada tarte apur bat beharko du. Eta hemen auskotzaile lana Erak egin beharko du. Irati amil ez dadin. Bai, hoi da, azkenen hemen etxitzi azkena da eta hoxe biskat launtzea behintzat atea eta biskat sartu eta mantentzia importanti zitea zatik hemen Ezkerraldera orain. Ez dira kontu honak hemen, Ambrokariak alde egin ezkero. Ezkerraldera jokaldia egin du Leire Oskozek, baina antxaren azkenengo gunean jo, eta pilota kanpora joan zaio. 2 eta 4. Eta berriz ere zantoa, Erak eta Iratik lortu dute. Leitzarra dator sakera, eta lehen euria izan badu orain eguzkia ari zaigu hemen protagonismo hartzen. Ni uste pelotarek tanto batzuk gehiago eskartuko zituela baina igual, ez? Ikusteko pistara eraiteu. Aurpegian, bete-betean jo diozaiek eguzkiak, baina ea bada, honek polarik ez dion sortzen. Beste tanto bat jokoan. Antxaren herrialdera bien tartera luze. Magik, Iratik eraman. Atzera luze, bere buruari ira guztia eman da, Iratik jaso. Eskuin aldetik Magik moztu, gainera etorri zaio Irati, baina pauso 2 atzera egin da Altxa. Eskuin aldera Leirek, luze eta bizi atzera. Besoaren dar guztia aprobetxatu da Erak, herriz ere ezkerra aldera Leirek eraman bai, baina gehi egitxo jo eta tabernatik atzerago joan da. Eta orain epaileak joan behar, Jose Aldaregiak joan behar, pilota bila. Eta ez dakit non geratu den horrari da. Igotzaile lanak egiten, mendian bale bildu ezala. Eta ara, non geratu den pilota. Bai, hor goiko terraza usta hundala da. Ara, goiko teiatu hartzen pilota. Berreskuratu du Jose Aldaregiak eta zerretorriko da, epailea bera ere. Gainetik bera. Hor esan duna ez, atzea etorrita hor ekarri duen pelota hartan Leirek. Ja, postura, ezkerpaetako postura hortan hemen pareta falta da eta hor alde jau pelotoik. Galdutako bigarrena izan du hau Leirek. Eta beste tanto bat dago jokoan, epailea etorri orduko. Abiatu dena.
Jera sartuko da. Eskuinez atzera, kantxaren erdialdera. Eskuinez ere Leire Oskoz. Jerak kantxaren erdialdera, eskuinez berriz ere Leire Oskozek luze-luze. Kantxaren erdialdean zehar darabilte pilota. Atzelari biek. Eskuinaldera norabide aldatu. Leirek, kantxaren erdira berriro Jerak. Leirek eraman atzerak etorrita. Berriz ere atzetik aurrerago pasa ezin da. Oskoz. Zabalak atzera, botez jokatuko du Barrokalek. Kantxaren erdialdera. Zabalak eskuinaldera. Barrokalek jaso. Zabalak botez. Horrez dakit jokaldia. Ez dut duen egin nahi izan. Baina Txapazpira joan zaio indarrez joan da pilota hori jozera. Eta azkenean indar oro Txapazpian geratu da. Bai, hankagaldin jodu ez, pelota hori, eta nik uste ez diola berraineko indarramano. Hankageldian jotzeak ere zailtasuna badauka. Eta orain jere ikusi dugu nola lasaitzen saiatzen den, nola lasaitzen saiatzen ari den bere laguna, lasai irati, lasai egon, eta hemen egitez zenbait bilatu badu ere partidan aurrera jarraitzea eta sartuta segitzea besterik ez zaio geratzen. Iratiri, konfiantzarik ez galtzeko. Bai, hoi da, hondikan partidun hasera da, eta, bueno, hoi berda hondikan behintzet ez urduritasun hoi ez nabarmentziaz, bestela tanteu pixkat aldeitea baldin maizu geho kostaitea berreskuratzea. Eta atzera gabe, adibidetarako lehen partidara jo genezake, atzetik joan, eta azkenean partida behar bezala amaitzerik ez, borobiltzerik ez. Ezkerraldean jokaldi egin nahi izan du Leire Oskozek, baina ez din, 4-5. Bai, ikusi du hor aukera eta dejada polita jo, baina esan deuna. Zabalea ez, ezkerraldea. Ezkerraldera joan zaio, lehen ere toki berera pilotak ada jotzen saiatu da. Ez zaio batera eta ez da hau ere. Gustat pixkatu handiken egokitzatzen nahi diela, frontoi honta. Pixka konfiantza pixkat behar duela. Denbora pixka bat beharko dute oitzeko eta pilotalekuaren plazaren ezaugarrietara jartzeko. Eta ez dakit Leire Oskozek ere ez dute duen hemen lehendabiziko aldia, Irati Zabalak bezala. Baina aurrena pilotalekura jarri, ohitu eta ordutik aurrera jokatzea xamurragoa gertatuko zaie guztiei ere. Bai, hoi da, ezkenein guain bi utxoita segidan izan ditu Leirek eta hemen hor frontoizoni bere erdipare hori bilatzie askotan hola konfiantza gutxikintza duenan importanti da, zate iskinak bilatzen hasizkio konfiantza gutxi horrekin asko aldeiteu kanpoa. Jerari ere aitortu behar zaio ordea meritua, gainera bota dio hankedara eta azkenean defentsa lanetan sakea ero baterik ez du izan Leire Oskozek. Bosna markaga joan eta pilota eskuinaldean barrena joan da hainbat metro aurrerago eta Unai San Martin epaia joan da. Pilotaren bila, lehen Josi Aldaregiak egin duen legez. Bosnako berdinketa hautsiko duen tanto badago jokoan. Agi Barrokal sartuko da, ezkerraldera, ezkerretuan Giratik. Agi berriz ere, oraingoan, kantxaren erdialdetik eskuinera arte. Jerak eraman, kantxaren erdira ireki, Giratik jaso eta eskumaldean barren alduza ipini. Dejada ezkerrera, Agi Giratik ezkerrez altxa. Leirek eraman behartutako pilota zen eta hor aurreraka pauso bat eginda eta bere burua ia erabat makurtuta dejada egitera joan daiera, baina txapara joan zaio hor jotzeko jarrera ere oso behartua izan du eta kolpak eta beharko zukeen moduan egiterik ez. Bai, da, azkenin nik uste hor binartetik pasada eta motxamar gelditu zaio, baina
deja intentoi txapa juntzaio. Zugusan dezun bezala, ber bezala jartzek ez du lagoki. Atzelariak dabiltza orain, tantoaren zama eurengan hartuta jokatzen. Magik berriz ere atzera eta pare bat metro atzerago etorri behar pilota eramateko asmotan Iratik. Jerak eskuinaldean barrena luze, Leire Oskozek jaso, Zabalak eskuinaldera, Magik atzera eta berriz ere eskuinalderako joeratxoarekin. Kantxaren erdira luze. Pilota arrotuta Leire Oskozek, Zabalak eraman, berriz ere ezkerraldera Maili Barrokalek, Iratik bildu, eskuinaldearen jokoak bilatu nahi orain. Jerak eraman, Leirek kantxaren erdira, Iratik atzera, Leirek ere bai, Besoari zeukan indar guztia eman nahian. Luze Oskozek, barruan da pilota, ezkerrez Zabalak bildu, ezkerraldetik, eskuinaldera orain luze eta atzera, Maili Barrokalek, Jerak eskuinez eraman, erdialdera Oskozek, Zabalak eskuinaldera, Maili, eskuinaldetik erdialdera, berriz ere pare bat pauso egin behar atzera, Iratik, atzelariak orain protagonista, ezkerraldean deja da Leire Oskozek, iritsi eta atzera Magik, Sotamano zeraman, pilota ikusi barik, Kasik, Irati Zabalak, Oskozik sardadin agindu dio Magik. Zabala, aurrean da, eskuinaldean jokaldia, Magiri gainera etorri zaio baina jaso, Iturriagak, kantxaren erdira, bien tarte da, bizi eta indar handiarekin. Ezkerretik ezkerrera, barruan izango da pilota hori, barruan da bai. Leirek eraman, ezkerrez, eskuinean deja da Irati Zabalak, Magik eraman, deja da ezkerrean Jerak ere, baina gutxigatik izan da kanpoan. Tantoa urdinek lortu dute, 7 eta 5, eta benetan joko bizia, alaia eta tanto luzea ikusi dugu, azkenean Magiren eta Leireren alde joan dena hoiana. Bai, pelota hau ja tanto ezberdina izan da ez, pelotak da asko, luze, batipat, eta bueno, gehor aukera ikusi dutakoen ditu alkarren jokaldeiek, eta azkenengo jokaldi hori hierana justu baino kanpon izin da. Oan ja zelaike tanto hontan ja pelotak da hauekin pixkat egokitu diela frontoi hontan. Bai, eta nik uste lauretako inorrezela egongo egokitzeke, pilotalekura egokitzeke, tanto honetan jada antzemango zizkiotelako guztiek ere pilotalekuari ezaugarriak eta bilatu beharreko txokoak eta zaindu beharreko guneak eta denak ondo harakatzeko tartea izan dute. Aurreko tanto luze eta politartan. Beste tanto bat dago jokoan. Era sartuko da, atzera berriz ere bere Besoaren indar guztia aprobetxatu guran, oraingoan berak ireki eskuinaldera, Magik bildu kontrakantxatik. Ezkerrean deja da Leirek, arroagoa Magik, arroagoa Jerak barka, Magik atzera gero, eta atzeraka etorri behar Irati. Eramaten ahal egin zera, baina azkenean hori egiterik ez. 8 eta 5 eta apurka badoaz aurrera gorriak eta 3 tanto elkarren segidan egin eta aurretik jarri ostean, 3 tanto aurretik jarri ostean, gara jona partida geratzeko Jerarentzat eta Iratirentzat. Bai, momentu eta hoxe pelotak gada batzuk izin dia baina, tanto gorra izan di azkenengo bi hauek eta bueno, ondo etorriko zei pixkat eskantzu pixkat eta alkarri animo emateko baita. Hor tanto hontan babukeran dejado hartan Maili ondo iritsi da oso bizi da biki pelota ez. Uste bukatzen ez dela igual hainbeste, baino pelota oso bizi eta atzea oso atzen jarri du hor bizi eta Iratik. Ezin izin da iritsi ondo eta ezkerraken ezin du txapak gainen jarri. Besoetan duen indar guztia aprobetxatu nahian dabil eta bikain darabil atzera eta aurrera
luze pilota eta indar handiarekin jori irteten zaio eskutik. Eta horri etekina atera nahi izango dio. Hemendik aitzina ere, partidari bide luzea. Magiren sakea, Antxaren erdialdera. Ongi eraman du. Iratik. Erdialdean dabil pilota. Leire Oskozek. Zabala. Atzera. Eta Kantxaren erdialdera. Oskozek ezkerrera bai, baina Arroegi eta kanpora. 6 eta 8. Eta aspalditxoko partez, tanto egin dute Jerak eta Iratik. 3 eta hutseko partzialari eten puntua jarri ahal izan diotelarik. Bai, eta ikusten Leirek atzetik gai da txapelketa honetan, baina aurrien ibiltzen pelotaile da, eta bauk eborrelaien senoi, eta aurrien aukera daunetan beti botatzen saiatzea, eta guaine saiatu da, aurrien pare bat jokaldekin, da gero pixka luzaxo saiatu daren, alde egin zaio Zabalea. Atzean naiz aurrean ongi moldatzen da Leire, Lehiak eta honetan atzetik jokatzea egokitzen ari zaio, baina aurrean ere egokiro moldatzen da, eta kasu honetan beste hutsegite bat Urdinek, pilota hori jo bai, baina ezin barruan boteak, ezin barruan izan, eta zazpigarrena lortu dute Jerak eta Iratik, eta orain euri egiten digu kalte guztiak, aurrera inotorri zaigu lehen zaparra da harin bat izan dugu oraingoan guztiak goi eta hemen nagusi, eta ea bada, partidak zer nolako bilakabidea daukan hemendik aurrera. 7 eta 8 markagailuan esan bezala konta ezagun tantoa, ezkerraldean Barrena pilota luza ipini du Iratik, eskuinaldera gero Jerak, Iratik Antxaren erdira luze, ongi altxa du Leire Oskozek, Iratik atzera, baita Leirek ere. Zabala, luze, Karrautxi nahian dabiltza, bi atzelariak. Agi sartu da orain, eskuinaldera, atzealdera, Leire Oskoz, eskuinaldera, Lanztarrak ere, eta hor atzaren puntarekin joko zuen Maik, txapa gainerako behar beste indarrik ez dio eman, baina gaizki jotakoagatik, gaizkiotakoak ere normalak izaten dira, are gehiago plazetan. Bai, da, lehen esan duenegatik ez. Hor kolpia eskartia dio, eta ez du eskun sartzea eukita alden indio pelota horrek Mairi. Baina tanto haure gorra izan da, luzie eta tanto luzek jokatzen nahi die partidu honetan. Eskuinaldera sakea Jerak. Behartaraino joan eta ongi altxa du Leire Oskozek. Herriz ere, eskuinaldean Barrena, aurkaria imile egin nahi. Zabala. Aik atzera. Ezkerraldetik eskuinez. Ongi jaso du. Iratik. Aik ezkerrera. Zabalak ere bai. Leirek atzera. Iratik jaso. Aik berriz ere. Duen indar guztia aprobetxatu eta berriz ere Gibelera. Barruan izan da pilota hori antza denez. Eskatu egin dio, baina Josek barruan izan dela adierazi du. Bai, barruan izan da garbi gaine, Garbi ikusi dugu ere. Leirek
atzera, eskuinez, kantxaren erditik jera, atzelari lanetan orain. Iota jo eta segituan etorri da. Ostera ere, Leitzarra aurrera. Oskoz. Ara, hor. Ez du behar bezala jo eta bera joan zaio. Ez erratzuen pilota bat kaldu du, baina hor ere hanka geldian jo behar izan du. Eta darrandia eman nahi izan dion honetan. Lurrera joan zaio zuzenean, Leireri. Ba, nik uste, igual geisten hasi dela, ez? Hankagaldi jentzen da geisten hasi dela, eta ja partidu tanto honek bazenbak inkarga, pelotazo asko izan eta azkenen behera guntzaio. Eta tantoak ez ezik partidak ere luzearen itxura hartu du, 24 minutu eta erdi dira partida hasi denetik, eta oraindik lan erdietara bikote bietako inorrezta iritsi, eta honek pentsarazten digu luzea izango ote den, naiz eta zein amil daitekeen partidaren bigarren erdi luzean. Ba, nik uste lehenengo partidutiken ezberdintasun hori dela, ez? Aurreneko partidun gehien bat atakien hor aurren ibili die, erabat. Eta hemen pelota askoz luzeo dabilkile, bakoitzek azkenin pelota bakoitzek dauzken doaiek izberdina die, eta, bueno, ba, momentu ez behintzet, luze dabilkile, eta bixe, peloteo tanto luzeok haidie peloteatuk. Golea horreztu eskuan sartu Leire Oskozek, eta 10. lortu dute Jerak eta Iratik, eta Leirek galdutako beste pilota bat hor boleaz ez du ongi sartu. Ba, ez du ondo sartu, eta nahiz eta boleak ondoko moldatzean, ba, ez zaio sartu, eta, bueno, utxeite bat, izan du. Leire Oskozek, ezkerrera Jerak, barruan izan da, Darrandiarekin atera zaio pilota eskutik eta tantoa lortu du. Eta iritsi dira lan erdietara, Irati eta Jera aurretik. Eta ere jokaldi polita. Bai, hor ondo ikusi du utxuni eta ondo botatako pelota hor zabarea ez, ezkerrea hor ondo sartutako horiek ba zailak izatea hor aurren ekartzi eta ondo bukotako tanto izan da. Bigarren aldiz hurbildu dira lau pilotariak. Atxeden setera. Ura edatera eta hemen Euskiak ikusten. Mikrofonoa martxan daukadan. Martxan dago beraz, eure hotxa iritsiko zaizue. Atere arazori gabe geure hemen Euskiaren azpian gara eta nik gabe eukitu eta zago hemen errazantzematen zer egiten dugu tupustean. 11:08 kontu, partidaren bigarren erdian sartuta daude Jera eta Irati, lehen erdiaren bila, Magi eta Leire. Jera sartuko da jokoan. Luze, eskuin aldetik atzera. Irati. Magik atzera, Iratiren bolea ona, eta bikainak atzandia eman dio. Darrandiarekin atera zaio eskutik, eta horra iristerik ez dute izan. Ez Magik eta ez da Leirek ere. Bai, bolea zor defensa sartu da, baina ikusia, azkenin txapagainea ondo sartutako pelota izan du eskunda, txapagainean eharki botata, hor, izin du ailatu, inok. Defentsa lan ona egiten du normalean Iratik, eta lan horri esker atzera ditzakete partidak aurrera. Euren bikote galere Jerak laguntza handia ematen dio eta bikote ona egiten dute. Leitzarrak eta Lizartzarrak. Bai, beda San Ferminetan alkarrekin ibili izin da, bueno, azkenin bikotiek alkarrekiko alkar hartzi horri
ja indazeuken, da, bueno, guain hemen plazan ondo moldatzen nahi die, eta hementxe, ja, partidu honetan pixkat urdinek ez, konfiantza pixka galtzen hasita ote daren emateu, ez dakit. Gorreiek oso sondeo ikusteie, eta urdinen utxeite batzugati guain partidua pixkat hausten nahi da, momentua hause da ondo indometzela gelditu eta berriz hastiez, eta plazatan utxeite batzuk iten hasi eta behin markagailun aldea hondi hartu ezkeko zaila ezitek hartzi eta urdinek berriz konfiantza hartu eta beak jokua hasi dian bezala segitzeko modu duen. Hala da, unea proposean geratu dute partida Magik eta Leirek, tantoko zuloa zabaldu diete aurkariei, Jerak eta Iratik, eta badator, Leitzarra sakea luze, eta ezkerraldera kontrakantxetik ongi bildu du Leire Oskozek, eta hor inguruan dabiltzen umek ez da dela minik hartu, eta ez daitez dela plazara pasara da, ez bada inork sustorik ez da zen auto. Leirek luze atzera, kantxaren erdi aldetik, eskuinez Iratik bildu, Magi sartuko da berriz ere jokoan, atzera ezkerraldean barruan da pilota, kontrakantxetik bildu, Irati Zabalek, Magik atzera, oraingoan kantxaren erdira, eta ezkerratik erdi aldera azkar etorri da, Irati, eskuin aldera, Leirek, Jerak jokaldia, Magik luze, barruan izango da, pauso pare bat atzera egin behar Iratik, baina jaso, Leirek Zabalera, Jerak eraman eta kantxaren erdialdera bizti eta indartxu bideratu du pilota, eskuinetik eskuinera orain ere luze, barruan da Magitena, Iratik ireki, Magik atzera, boleaz eraman, Jerak eskuinaldean deja da Magik, Jerak jaso, ezkerraldean oraingoan Leire saiatu da bejadaren bitartez, iritsi egin da jokaldia doi frontisera eta eskuinaldeko zulo hartan egin die min aurkariei. Jerak ez zuten esperoko, gainean izango zenik eta azkenean gutxigatik iritsi da, baina barruan izan da Jeraren deja da, etxian dira dio kolpea, gainean izan da, eta zori apur bati esker, 14 lortu dute gorriz ari direnek. Bai, oain gorrilei, defensako lanaz tokau zailo bat ipatiti eta, bueno, azkenin bi pelota zail jaso ditu hor eskuin alde hortan Jerak eta azkenengo pelota zoi kale bale justu aliatu eta txapa gainean jarriu eta maientzako zaila gelditu eta ezin izin du jaso. 14 eta 8 apurka badoaz. 20 birainoko bidean aurrera. Jera eta Irati, tantoa egin eta berriz ere susperralditxo bat beharko lukete partidatik ez irteteko Magik eta Leirek, azkenengo tantoetan erabat defentsa lanean aritzera kondenatuak izaten ari dira, baina hemen batzuetan gerta daiteke atzetik joan eta defentsatik saria etortzea eta baita alderantziz ere erasoan aritu eta pilota galtzea ere normaltasunaren barruan gertatzen den zerbait dela esan baiken ezake, beraz hemen inork eluke etxirik hartu beharko. Magik keinu, Leire Oskozek eskuinaldetik eskuinaldera atzera, Iratik eraman, Leire berriz ere, eskuinaldera ostera ere, Jerak ezkerrera, Magi iritsi egin da pilota atzean jarri, berriz ere indarrandiarekin atzera, eta defentsa lanetan goleaz Zabalak eramaterik ez. Eta 9. lortu berri dute orain, Barrokalek eta Oskozek, eta tanto horna. Bergararrarentzat eta Lanzarrarentzat. Beste
tanto luze bat, eta oso ondo landutakoa, gorra, da bueno, tanto hontan urdinek ikusi da zenbat lan inberrezen duen tantoa lortzeko, ze gorriek defensan izen dio bat ipat, baina defensa oso onakin, eta lan asko inberra daukela urdinek ikustea tantoa lortzeko. Eta orain, Unai San Martin epailearen saskita jo dute Magik eta Leirek, pilota aldatu, eta epailearen saskitik atxeden lekurainoko bidea egin dute, bigarren biderrez, Jerak eta Iratik partida etetea erabaki baitute. Eta tanto luzearen ondoren, ez dakit hau, nekeagatik izango den edo estrategiagatik hartuko zuten etenaldia, baina sentsazioak urdine joztu eta berriz ere atxeden batetik abiatzeko, atxeden baten ostetik abiatzeko, ez dautu txarra izan hau. Jerak eta Iratik hartua. Bai, ni uste bat arnasa pixkat freskatzeko, ez? Tanto azkenengo hauetan pilotkada asko gizendi eta bueno, arnaz berritzeko pixkat, zatik gomendik partidua asko falta zaio eta fresko mantentzea importantea da, zatik gortu laik eban diken da uste aldo hortatik izan dela eten aldeia. Eta partida bera ere gogordoa, 9:14 dijoa zela oraintxe bete dira. Partidari hasiera eman zaionetik 35 minutu eta laurden, eta oraindik ere 22. tantora arte bide luzea geratzen zaie. Aurretik beraz atxedena ez da bat ere gaizki hartu izan. Beste tanto bat jokoan, Magi aurreko kuadroan jokaldi egin nahian ezkerrean dejada, baita Jerak ere, beste dejada batekin erantzun dio Magik, baina ura ez da gainean izan, ez da txapa gainean izan, txapazpian baino. Bai, aukera hona zuen, ikusi da, bai. Aurrenko deja horrekin Jera jauta beste bat indiot, aukera oso nazuzek. Ja, kontrapausun harrapatzen bikote gorrile, baina txapapea juntze jo. Pena izango, baina segi berra dago, berrize. Lehen partidan Ainoari eta Maiteri hainbat alditan gertatu zaiena gogora ekarri eta batzuetan zorteak ere apur bat lagundu behar diola pilotariari. Halako pilotalekuetan, halako plazetan. Normalean gaina atzetik joazten nahitzaizko jokaldi gobendotatzen. Eta, bueno, nik uste hoxe iziteala. Txapa krudela izaten da batzuetan, eta aurretik doanari ematen dio laguntza handiagoa atzetik doanari baino, eta lehen partidan erreakzionatzea eta aurretik jarri eta garaipena lortzea bideragarri izan dute. Bideragarria gertatu zaie Ainoa Ruiza Infanteri eta Maite Mujikari, baina atzetik dira Magi Barrokal eta Leire Oskoz, eta ea bada haiek ere partida berdintzera iritsi eta aurretik jarra daitezken edota ez diren 22 heltzeko moduan geratzen. Beste tanto bat jokoan, kontrakantxatik bildu eta pilotak ibeleratu Leire Oskozek. Zabalak kantxaren erdi aldera, Magik atzera, Jerak ongi iraman eta pilota luze jarri gainera. Leirek atzera, ezkerraldetik bildu, baina Magiri ez diozeko tarterik ez dio eman, Iratik eskura etorri zaio eta berriz ere kontrakantxatik Iratik eskuinaldea deja da, eta tanto, 16 eta 9, etzen aukera txarra erasora pasatzeko, horixe bera egin, eta gainera, tantoa lortu dute Iturriagak eta Zabalak, 16 eta 9. Bai, beste pelotazo askoko tanto bat eta luze joko duena. Hortxe Zabala bota dio eta Magik nik uste konfiantzak pixka jaitxintza jo da eta txapara juntza jo, bueno, hor segi berra du ez, konfiantzakin beburukin, da partidua aurrera atatzeko oantxe da momentu izatik, ja partidua 16 eta 9 zazpik tanton aldie, eta ikusita kostatzeanak egin hemen tanto gehiagia, bueno, oain benetan konfiantzazko deja da indor Zabaleta Zabalea,
Eta Tanto hain zaila izan eta da oso ona, aurkariek, jerak berak ere, txalo jo baitio. Maili oso Aitu iniz ausartzen. ingo aitu. Bai. Jada polita izan da, zirte dozart erabaki bat hartzeko unea horixe zen, eta deja da jo, eta bete-betean asmatu du Bergararrak, 10 eta 16, eta horrengoan sakea berreskuratuta, ea berriz ere partidan sartzeko aukerarik izaten duten hemendik aurrera, Barrokalek eta Oskozek. Erantzuna, bat ere Goiko kontrolik solairo gabea, bereze. berriz ere, lehengo toki berberera. Igorri du iratik eta 11garrena lortu dute Magik eta Leirek. Eta berriz ere, eskalatzaile lanak, igotzaile lanak egin behar Jose Aldaregiak, Josek ere bazkaria ederki irabazi du. Hortxe dabil, pilota eizatu nahian. Jose, gainalde horretatik azpialdera bera etorriko da. Halako batean, goiko tabernaren, denak bat tabernaren eiatura joan da pilota, eta handik onantz bera bakarrik ez datorrenez, norbaitek joan behar bila, goitik atera, pilota berriz abendugu kantxan, eta badator epailea ere, motel, baina seguru, goialdeko lanak egin dituen tokitik, kantxara be aldera. Atera du Magik. Zabalak jaso. Eta Xeleberre hau ere epaileak pilota bila joan, eta epaileri gabe jarri dutela. Tantoa jokoan, Jose Aldaregia geratuko da ezkerrean zaintzaile lanak egiten, eta alduenean ezkerretik eskuinerantz egingo du Unai San Martinek, baina horrengoan biak jarri dira toki berean. Luze, Leire Oskozek, kantxatik bildu, Irati Zabalak. Magik luze, atzeraka etorri daiera, baina ongi altxatu du. Eskuin aldera Oskozek, jerak eraman. Leire, luze, besoa luze eginda. Pilotak ibeleratu. Iratik eraman. Leire atzera, eta eskuin aldera. Jerak eraman, Magik atzera, horrengoan Iratiri egokituko zaio atzelari lanak egitea. Bildu eta berriz ere Barrokalentzat aukera. Eskuin aldera, eta lehengo tokira. Jerak bildu, baina sobera loratu du bere pilotaka da. Eta 11garrenetik 12garrenera egin dute. Orain, Magik eta Leirek 12 eta 16, eta tanto hau ere, pilotaka da dezentekoa izan da. Eta luze joan dena. Bai, pelotaka da asko eta atzien ez, bat oso atzi nahi jartzen bikote urdinak azkenengo tanto hauetan pelota. Eta, bueno, ikusi horrien konfiantza gutxixokin ez zizkela gauza gondo batea eta pelota luze jortzen nahi die, eta, bueno, geho urdinek defensa bikaina hogeta horra idia usten ez, baina, bueno, aukera duenen bukatzen saiatu berko gue. Kontra kantxatik Oskozek bildu, eta jokoa kantxaren erdi aldera bideratu. Magik atzera, Irati. Luze, kantxaren erdi aldetik, Zabal aldera, eskuin aldera. Oskozek atzera, ikarren gainean dira, lehen partidan jazoen legez lau pilotariak, eta ez dute hor, behar leku erraza. Pilotariak jotzeko beta izan dezan, elkarren gainetik ere kendu beharko duelako. Beste engandik pilotarietariko batek. Magik atzera, luze. Eskarra egin dio pilotak. Orantzko joera hartuta, altxatuta, Iratiri baina jaso. Atzeraino joan behar izan du. Eskuin aldean Barnaierak. Herriz ere toki berera baina aurrera xeago. Ezkerrera jokaldia, kontrakantxatik jokaldia Leirek ere, beste dejada bat, eta iritsi bai, utxalak hausi. Beste dejada bat egin nahi izan du Magi Barrokalek, txapazpian geratu da, bere intentzioa ordea.
Bai, hor leirek azkenin erabat atzea botata bakarrian ikusi du ez dola eitik gauza hondik eta zabaldu indur txapa gainean, baina jerak kontra erasuen dejada bikaini bota du eta Magik ez da ondo iritsi eta behera juntzaio. Eta apurka ari gara, partidu honetan ere amaierara gerturatzen, 17 eta 12 markagailuan, 5 tantoko zuloa zabaldua dute markagailuan Leitzako aurrelariak eta Lizartzako atzelariak euren alde. Eta atzetik lanean serio Barraite, etxirik hartu gabe, Magik eta Leirek eta orain iratik egin duen akatxonek arnasa pixka bat emango zion bikote urdinari eta berriz ere epailearen notzarara doaz beste material berri bat apartatzera. Bai, nik uste partidua azkenen gortzen nahi da, ez? Pelotaka da asko dare eta horrek eraina izango gaina euskilera eta da eta behotzen nahi du. Eta hasieran zeuzken ebitxantxo horren freskurak galdu izango iaia. Bai, lehen euritan izan gara, bolada eska batean, partida hasi aurretik, hasieran ere ilun xamar zegoen giroa, baina gero sola atera da, eki atera da, eta orain eguzki galgatan ari gara hemen, geu lanean eta geu ez ezik, pilotan eta izerdi patxetan, hemen Etxauriko plazan, 13 eta 17, atera dusakea Magi Barrokalek. Eta berriz ere aipatu eta ara non itzalgune pixka bat, ez larrandia behar bada, baina honek ere erosoago eta tranquilago aritzeko aukera eman diezaieke Laurei ere. Bai, bista bat ez, laino bat paren jartzeanien deskantsu hartzo biztak, ze euskitan azkenen eraine du baita. Iratik eskuin aldera. Pauso bat aurrera egin eta Leire Oskozek atzeratu. Zabalak eskuin aldera. Barrokalek atzera egin eta gozo jota atzeratu. Ezker aldera. Kantxaren erdira Leire Oskozek arraia bilatu nahian ibiliko dira lehen Iratiri egin dio pilotak. Gorantzko joeratxoa hartuta ezoiko bote bat. Baina lehen partidan inorkeztu aurkitu. Eta bigarren honetan behin Leire Oskozek izan du horretarako xexantza. Kanpora joan zaio hau. Iratiri gehiegi harrotu du. Besoa luza egin da jo duen pilotaka da. Zeina ez zenbatzeko modukoa izan. Eta 14garrena lortu dute orain Magi Barrokalek eta Leire Oskozek eta berriz ere. Batoz partidara, 3 tantora besterik ez daude Geraren gandik eta Iratiren gandik, eta oraindik ez dago hemen ezertxo ere erabakita. Ez ikustea, ez? Hor partido neka utxita bat euzuntzeola, 16 eta 9 ez da izan zeben, baina urdinek laneako jarri die eta aurrien atatzen zitzaizken jokaldi horiek utzita luzeo jokau eta lana inez haidie guain. Gorrien musikaren akordeetan ari behar izan dute dantzan azken aldi luzean Magik eta Leirek, baina berriz ere 3 tantora jarri diren honetan badatoz partidara eta gertu dira aurkariek dituzten 17 tantoetatik eta berehala sartuak ez bagara honezkero partidaren azkenengo zatian, orain ere arraia jo du Magik, Iratik jaso, Zabalean barrena luze, eskuinaldeko koskan jota Barrokalek, eskuinaldean jokaldia Leirek, baita Jerak ere defentsa beharretan izan bada ere, Leirek atzera luze, ezkerretik kantxaren erdi aldera, arraia jo du orain ere, baina jaso, Irati Zabalak, Magik atzera, Iratik ongi iramandu. Leirek ezkerretik eskuinera, besoa aski luzatuta, Jerak bildu, Leirek atzera, barruan izango da, Iratik eraman, eta Magik atzera. Lizartzara dira kargatzen, nahi adina,
Itzatzen den arte. Barrokal eta Oskoz, baina ez da erraza izango. Iratik etxi hartzea, kanpora joan da. Leireren pilotaka da. Jerak usaindu du pilotaren norabidea. Eta usaindu ez ezik. Bai eta bete-betean asmatu ere. 18 eta 14, hau ere tanto gogorra. Eta berriz ere, gorrien pilota kantxara. Bai, tanto gorra, ez? Pelotak asko eta hori esan duena. Luze jokatzen nahi die urdinek momentu honetan, eta bai, Irati nahiko kargatzen nahi die, baina bueno, Jeran laguntzare badauke horratzea eta bilen artien, azkenen tantua bere ganatzie lortu due. Jeraren sakea. Pilotari punpa eragin eta luze jarri du atzera. Oskozek eraman Iturriaga. Kantxaren erdialdera bizi. Eskuinez atzera. Eta ezkerraldeko joera txikiarekin, Magik. Zabala. Kantxaren erdialdera aurrera etorri da Leire. Eta gaizki jo du. Zeinaren gatik kanpora joan baitzaio. Pilotaka da Lanztarrari. 19 eta 14 eta beste tanto bat gorrientzat, orain bai partidaren azken zatian sartuta gaudela esan genezakela eta azkenengo tanto hauek gorrien alderari dira erortzen garai garrantzitsuan. Bai, oso importantea ez. Ja, 19 hiru tanton faltan eta bestik berriz 8 faltan da momentu honetan alde handia da hoi, baina bueno, lehena ikusi dugu ez duela etxi eta laneako darela eta ia urdinek behan reakzio jokitzeuen. Diferentzia txikiagoa zen aurreneko partidan tanto bikoa edo batena, baina inork ez du etxirik hartu, aurrera jarraitu dute borrokan Zintzo eta Serio, eta azkenean garaipenarekin joan dira etxera, Ainhoa eta Maite, bigarren honetan zer gertatzen den, behartuta iritsi da hor Irati, eta nik uste hor eramatearekin bakarrik ez dela konformatu, eramatea bakarrik ez zaiola aski iruditu, eta behar bezala ez duen ez pilota jo, Txabazpira alde egin diola kolpaketak. Bai, bilentzako pelota zen ez, bilek ailatzeko zeuden, baina Irati eskatu indio irara eta nik uste gerri ez diola ondo sartu eta orduan txapapea jontzaio pelotari. Eta berriz ere partida eten dute gorriek, eta horren aitzinetik epailearen saskira joan dira Magi eta Leire, Barrokal eta Oskoz. Eta behan pelota hartuko zuen da bikote urdinen pelota nik ustez salida gehiago dela eta atzien hartze du pelota. Biziagoa ote den, horrekin ari dira gehien bat Irati Zabala kargatzen, Magi eta Leire, eta behar bada hori izango dute orain ere buruan, lehen oraintxe bertan pilota bat galdu du, aurretik ere beste 3 galdutako baditu, eta konfiantzaz hain ondo eta hain fresko ibili ez daitekeen honetan, bera erasatea, dateke errazena. Oskoz. Zabalak atzera. Herriz ere. Zabala sartu da, Oskozek luze. Zabala botearen ostean. Magi sartu zaio, Magi joan da atzera. Eta sartu da pilotaren gana, eta sartu da pilotara. Leireri laguntzearen berriz ere Magik aukerako atzera. Irati. Eraman eta Magiri sartzeko aukera kendu gainera. Leirek luze atzera. Eta Iratik ere bai. Barrokalek bien tartera bizi. Eta indarrean. Ondara kantxatik bildu. Leire Oskozek, Iturriagak jokaldia barruan da. Eraman. Oskozek. Beste dejada bat. Audoiagoa, Magik eraman. Biek jo dio de kolpea aldi berean pilotari. Ezkerrean dejada Leirek. Iratik eraman. Magik atzera. Baina gertu daiera pilota jotzeko atzera. Leirek eraman. Eta Ierari sartzeko aukerarik emanez. Iratik atzera.
Berriz ere Lizartzarra sartuko da jokoan Zabalera. Eskuinaldera hau esan da. Ohiko terminologiarekin ari gara eta gaur berbak ere aldatu beharko dituko. Iturriagak pilota txar bat kendu dio lagunari, Iratiri. Leire kantxaren erdialdera bizi, ongi, Irati Zabalak. Tanto luzea do hau ere. Jera sartuko da. Barroka lekazera inork ez du behar baino arrisku gehiagorik hartu nahi. Tanto garrantzitsua baita hau bikote bientzat. Tentsilloa, final erdi diela konton izan da, nik uste. Hau ez da festetako partida, final handi baterako txartela dago hemen jokoan, eta inork ez du amore eman nahi, inork ez du galdu nahi. Eta azken unera arte borrokatuko dute, hor labur geratu zaio botea Leireri, eta iristeko tarterik ez duenez izan. 20 eta 15, eta bitantora garaipena, Jerak eta Iratik. Bai, asko luzo du pelota ez, JJ ibili die eta, bueno, gero Leirek pixka jaitsi du hor pelota, eta Jere eskua hola bota ezkio arriskutsu oso eta earki bukau du hor dejada horrekin pelota. Berriz ere badatoz, Tantua. lau pilotariak atxeden setera, tanto luze baten ostean deskantxu txiki bat hartu eta ez zarria freskatzera. Inorketenik askatuko gaina. Badoaz berriz ere laurak plazara jokorako. Berrogeita 15 minutu eta erdi partidak. Gogorra doa. Gertu du bukaera neurketa honek ere, baina oraindik ez dago deus erabakita eta pilota aldatu dute. Jerak eta Iratik eta akaso Jeraren jokoaren ezaugarriak zeintzuk diren kontuan hartuta irteera handiagoko bat hartu izango zuten. Aurrean aukera garbiak baletozkio, birritan pentsatzen ez duen horietako baita Jera. Bai, aukera duenen saiatuko aiten, gaina bitantoa bukaera ikusita eta ikusita urdinek konfiantza gutxixo egin dela saiatukoa partidu bukaera ematen. Jera sartuko da orain. Eskuinaldean Barrena bizi. Ongi Mailik. Barruan da pilota. Ez du ikusi duk hemen kantxa ligartu dagoen ume baten erruz. Leirek atzera. Jerak bildu, baina kanpoan izan da pilota. 16 eta 20. Eta berriz ere bat ozela, Maili eta Leire Oiana. Bai, hoi da, behan ondik egin berra dauke, partidu ondik ez da bukatu eta etxibe segin berra dauke. Lanin hortan saiatuko ja, nik ustet hortako jarri diela, partidu nazeran eukituen gola berakin, eta pelota aldatu nahien uste da biltzela. Eta berriz ere Saskira eta orain zalantzak hasi zaizkie burura etortzen. Nik uste Saskian diren pilota guztiak direla erabiliak eta beraz irteerarik handienekoa hartu gurako dute orain ziurrenik. Hautatu dute Saskian zegoenetako bat, aurkariei probatzera eman, eta une batetik bestera etorriko da Maili Barrokal, berriz ere sakea atera eta beste 15 bat abian jartzera. Atera du Maili, erdi-erdiko sakea, kantxaren erditik eraman eta bildu. Zabalak atzera gero toki berera, kantxaren erdialdera, Zabalak jaso ezkerrean jokaldia. Mailik, Jerak ere bai, Jeraren hobea, eta 21 garrena. Iturriagarentzat eta Zabalarentzat Oiana. Bai, hor txapa gainean
dejada indu Magik, baino Arroxa marra eta hierak hor harrapatzen nien ez du barkatzen, da beste dejada ehar batekin tanto bukatu. Eta pilota berarekin jarraituko dute orain. Berak eta iratik, hauxe izango da, Leitzarrak aterako duen azken sakea. Pilota zalen txalo artean doa sakea ateratzera. Iturriaga, erdi aldera, arraia jo nahian baina ezin bere xederik erdi etxi. Oskoz. Luze atzera. Maili sartuko da orain. Iratik jotako pilotakadaren ostean atzera. Berriz ere, Bergararrak izan dezake aukera, atzera. Eta eskuin aldera, eraman Iratik. Eta ongi kendu gero. Aurrelariari aukera. Erak atzetik ongi eutxi, eta berriz ere, Mantxoagatik aurrera etorri. Oskozek atzera. Zabalak eutxi. Orain Magik, txosta egin dio pilotak Arraiaren ekoskan jota. Zabalari, era da torratzeraka. Atzelariari pilota xar bat jentzearen. Berriz ere, atzeko behar lekutik sartu da jera. Kontrakantxatik bildu eta ezkerretik eskuinera. Oskozek, etzen aukera ona jokaldi egiteko bebetik. Tira behar izan dio pilotari kolpea, makurtzen hasia ere bazegoen. Osotara ez bazegoen makurtu da. Eta azkenean, nahiko zuken moduan jotzerik ez, jerak. Bai, hor, 17-21. defenditzea junda eta baki hor botatzen deja Zabalea, baino azkenen pauso hortan ez du ondo jo eta kanpo gontzaio pelotari. Eta hemendik aurrera, aukera guztiak, eta aukera getzezik sakeak ere, Maili Barrokalenak izango dira. Beste pilota bat eskatu dio epaileari, eurena nahi du, euren bizen bakiduna edo euren bigarrena. Eta hau bide da, Iturriaga Zabala bikoteak aurretiaz kantxaratua. Eta behar bada, euren bigarrena bada, hausi izango da, pilota guztietan bizien eta irtera handienarekin egongo dena. Eratu egin zaio pilota Iratiri. Eraman Leirek gerri-gerrian jo eta atzera. Barrokalek sartzerik ez. Baina Leirek behar bezala ondo atzeratu. Zabalak ekarri eta bien tartera Magik luze ipini. Oskoz. Ezkerretik kantxaren erdi aldera. Iturriak eraman. Eta Leirek herriz ere eskuinaldea bilatu nahi. Leirek atzera. Zabalak altxa. Barrokal. Luze erdi aldera. Iratik eraman. Jokaldia. Egin nahi izan du hor Magik, baina txapazpira joan zaio. Eta 22 eta 17koarekin amaitu da partida. Ordu bete 2 minutu eta segundo bat iraundu. Finalerdi borrokatua izan da benetan. Eta emaitza honekin Iturriagak eta Zabalak gaur izan duten kolore bereko elastikoa izango dute soinean. Gaur 8 Donostian ere, tanto kopururik txikienean aurkari hauzten zuena gorri zaritzeko aukerarekin izatea zuen sari, 20an utzi dituzte Ainoak eta Maitek, Andrea eta Leire, eta 17an geratu dira orain Barrokal eta Oskoz, eta beraz gorriz Iturriaga eta Zabala izango ditugu 30 plazako finalean. Eta urdinez, Ruiz de Infante eta Mujika. Nola nahi ere, Oiana partida polita izan da, hor azkenean utxalak hausi defendatzera ezezik jokaldia egitera ere joan da. Maili Barrokal, txapazpira joan zaio, ezin izan du pilotaka da horrek txapa gainean izan, frontisean izan, eta beraz, 22garrena Iturriagarentzat eta Zabalarentzat, 22garrenarekin batera garaipena, eta baita noski final handirako txartela ere.
Bai, lan asko egin da atea du partidu hau azkenen gorriek, nik uste pelota oso luze ibili du Urdinek batipat. Eta, bueno, gorriek defensa ona, erakutsi du oso ona, eta bukature gehiago egin du, eta nik uste torre ondala aldi ez, Urdinek pelotazo asko jarri ditu, baina useite geixo izan ditu akaso, eta bukatziak geixo kostatu zaie. Eta jokatzeko baldintzatan ere egon da aldea, eguerdia euriarekin hasi da, gero eguzki galgatan jokatu dute bigarren partida honen zatirik handiena, eta horrek ere eragina izango zuen oiana. Bai, behotuko zen pelotak, pelotaiek azkenien pelotazo asko izan dira, eta, bueno, laurentzako baldintza berdina izan da, bueno, azkenien gorrientzako garaipena, amezita. Eta hemen ditugu bi irabazleak, Jera Iturriaga eta Irati Zabala. Zorionak neskak, partida oso gogorra izan da, finalerdi bete-betea, eta azkenean zuek lortu duzue garaipena. Hemen jokatzea ez, plaza zaie da, egie da, bueno, plazaz plaza irazi nahi dunak normalen hemen irazi behar izaten dola aurrena, baina egie da zaie dela jokatzeko, da nik uste gaur Iratik atea dula partidu aurrea ez, niri pasa eta pasa ditu die, atzeak ateatzen itzen launtzea, baina gaur klabea horratzen eustea zen da Iratik sekuleko partidu egin dola irutzen zait. Zuk argatzera joan dira bereziki, Maili eta Leire Irati. Bai, nik uste behien jokue hasieratik enoi izango zala, eta, bueno, nik banekin, lana euste izango zala, Leirek igual golpez edo palanka gehiago daukenez, baina nik eustean nun da lortu dut. Eta tanto gogor asko jokatu dituzue, finalerdiak ere horixe du behar bada inork ez duela galdu nahi, partida gogortu egin daitezkela, eta gaur hemen asko gogortu da, eta amaiera arte jarraitu ostean, zuek garaipenarekin eta finalerako txartelarekin etxera Jera. Bai, hala da ez, azkenen hemen bat gehiago zuek sekuleko balioa da, esaten nion Iratiri ez, erasoan ibiliagatik bat gehiago sartzen bazun, bueno, gero horra aurren asmatzear ez dela erresa, eta bueno, beraiek igual gehiago jaiatuta eta guzen doxio haituta, partidu bateatzea lortu. Eta datorren astean, aurkari, Ainhoa Ruiz de Infante eta Maite Mujika, ura ere partida oso gogorra izango da, eta zer espero behar dugu partida horretaz, Irati? Partidu gorra, gaur ikusia behaiek bikote oso sendoa osatzen du, eta, bueno, lan zaiek, baina, bueno, gugura egiten badeu, aukera gauzko irazteko. Eta nire partidik azken Aiera, eurei ere galdetu die, Trinidad plaza txikiagoa da beste plaza batzuen aldean, eta jokatzeko lakarra eta zaila, eta ez da baldintza egokitan izango plaza, baina plaza denez aitzakiarik ez duzu izango. Plazaz plaza eta bakiu denetik tokatzen dela, huere berezia, ni naiz pertsonalki han jokatzen ibili, baina bueno, plazaz plazakoi dauke xarma taldi beren zaitasune, eta horre hauekin moldatzen den bikotek hortxeukiko daukera ez txapela lortzeko. Ea bada zer irtatzen den datorren asteko finalean, eskerrik asko neskak eta beste behin ere zorionak. Eskerrik. Hauexek, Jeraren eta Iratiren izak eta badatoz, baita Maili eta Leire ere. Neskak saiatu zarete gogotik hasieratik, partida luzatzen, tanto gogorrak jokatu dituzue, gogorrak izan dira tantoketako asko, baina azkenean ezin, penatxoarekin ez da? Bai, hoi da, penakin, baina, bueno, indugu partido ona, borrokatue, eta, bueno, urrengoan izango da. Zeuen helburua kaso hasieratik Iratik argatzera joatea izan da, baina bi gaina utzi dio partidari Maili. Bai, egia esan Iratik gaur esango oso komoa ikusi dutela atzean, pelotak oso ondo uste zebala, eta bueno, nik uste dut hori Leirek esan da bena, partio oso horra izan dela hasieratik, behintzat laurok kantxa maila oso naman dugula, eta horrekin gelitzu beharkoa. Eta txapelketaren balorazio positiboa egin beharko duzuen eskak, gaur irabazterik ez duzu izan, ez zarete finalean izango, baina lehiak eta oso ona jokatu duzue. Bai, nik uste dut txapelketa, bueno, nik uste dut maila oso naman dugula bai Leirek eta ni, bikote moduan oso ondo moldatua zela, eta bueno, naiz eta finalea zeldua, nik uste dut indako txapelketak ingelitzen gazera. Edarki, eskerrik asko neskak eta altxaburua laster. Eskerrik asko nahi. Hau esek beraz, lau pilotarien izak eta bagatoz gau ere emanaldiari amaiera ematera, finala zehaztuta, Ruiz de Infante Mujika, Iturriaga Zabala, Jerak esan du, eta aurrez Ainhoari eta Maiteri ere entzun diegu partida gogorra izango dela, eta zuri ere balorazioa eskatu behar dizut, finalaren inguruan,
hori ere gozatzeko moduko partida izango da pilota zalearentzat Oiana. Bai, seguruni bai ez, bi bikote oso gordie, atzen sendotasun handia jakusten aidienak, eta aurrien berriz joku aleia daukebenak ez, eta nik uste partidu irikile eta gogorran itxura daukela. Hori gaur 8 izango da, igandearekin eguerdiko 12etatik aurrera, baina horren aurretik beste bi hitzordu ere badira, telebistaz edo YouTube bidez emanak izango ez direnak, bata gaur arratsaldean bertan Aizkoako festetan eta bertan Maili Barrokalek eta Oiana Orbegozo jokatuko dute Natale Aranbururen eta Eneritz Arrietaren aurka, 6etatik aurrera esan bezala, eta bestea larunbat arratsaldean 7:00 Donestedeko Koteto Ezkurra pilotalekuan, Mari Ezkurrena enpresaren 45. urte urrenaren harira antolatutako jaialdiaren karietara, eta bertan Andre Aldaregiak eta Maite Mujikak jokatuko dute, Jere Iturriagaren eta Naro Agirreren aurka, eta Jerak datorren asteburuan pasada hartuko du, aurrena Donesteden jokatu, eta biharamunean handik Donostiara joan, eta plazazbalako finalean arituko beharko duelako. Bai, nahiko lan, bai, bezberan aber pasara hondik ez duen hartzen, bai Maite eta bai Jerak, eta hurrengo honean bere maila osua erakusteko aukera duen. Udarak ere horixe du, askotan pilotari guztiak zabiltzatela partida zongi kargatuta eta hornituta, eta hartara ere finalistek ohitu besterik ez dute izango, eta geu jada, jaialdi honi zegozkionak eginda, agurtu egingo gatzaizkizue pilotazaleok, besterik ez, Etxauriko plazatik, plazar baduzue, telebista zemana izango den urrengo jaialdia, igande eguerdiko izango da, plazaz plazako finala Donostiako Trinitate plazan, Aino Arruiza Infante eta Maite Mujika batetik, Jere Iturriaga eta Iraza Izabala bestetik, plazar baduzue, igande eguerdian izango dugu berriz Donostiatik, elkarren berri, izan ondo eta arratsaldeon Etxauritik. Horren arte.